Lengun jaundigu. Bueno, arratsaldeon eta ongi etorri aurtengo 3. Benito Tainta San Fermin torneoko txapelketako finaletara. Lauterdian jokatuko diren partido dire, eta honekin lehenengo partiduari hasiera emanen dugu. Lehenengo partidu berriko gorriekin Jona Areitio zorrotzarrariko da. 13 urte ditu, aurten 14 ditu, infantil 2. urtekoa, eta bat 70 zentimetro neurtzen du. Eta Gerrik Urdinakin etxalartik berako pilota eskolan jokatzen du Erik Igoa. 14 urte, eta bat 77 zentimetro neurtzen du larik. Txapa bantxe airera Jose Luis Taintak, eta bide nabar probestuko dut ongi etorre matxeko aurreko binakeko txapelketan bezala, niri komentariotan lagunduko dian Joseba Bertizeri. Joseba, arratsaldeon, zer moduz? Txaldeon, Mikel, txaldeon berriro mengara. Mengara berriz ere gustora. Bai, gustora, gure salsan. Zer moduz? Ongi, badu rosaka pixkot, bina? Estondua, bai. Estondua. Pixkoa. Ja azkainko egunak, Azkainko egun azkain txampa, ja. Aitz ongi. Partio disfrutatzeko gukin. Bai. Finala idundu politizan dela. Lehun ere Interpoloseko finala jokatuzun, Erik Igoak. Bai. Kusenu maila aitz ondien dagoela, eta ber, Jon Areitio nola dagoen. Txapa gorri eman du. Eta honekin batera hasiera emanen diogu aurtengo finalari. Jon Areitio sakera de Joseba. Bai. Eta hasiera emanen diogu. Venga, apa Jon. Apa Erik, zorte hon bileri eta finale erbat ikusten dugun. Inean. Kustu ritmo bizi-biziakin hasi direla. Erki luzatuta. Erki, lehenengo pilotazua ederra sartu du bai. Bai, Mikeltzuk errantzun bezala ritmo bizien hasi dira. Hor kustu errepikapenin, Joseba. Eskuinak egin zaungi goloktu den. Erki luzatu pilota, Erki, bai. Frontis erdin jota, lauterdiko pilotazo klasikoa, betikoa. Eta arrimatu, Era pilotaka da bai. Hortxe sakera Jon. Iruan bote egin, kategori honetan sakea irutikan iru eta pasa bortza zatzen dute, sake bortitza, Ikusten du, haitz ongi probesten duela botia sakatzera baterako. Antzin edi sakatzen du, Bai. Gerriekin lana erkiten du, bai. Ezkerrakin nies egindakoa, ederki Erik. Erami, aire bila Erik ederra du. Erki gurutzatua. Jaso! Hanka biziek, Ze ongi defentsan. Oain berak aukerakoa. Erki jarri du paredan, Erik ibelka. Aitz ongi, oain bera aire bila. Xokuenta erori intzaio. Sobera behian hartu du pilota. Aitz behin hartu du pilota, bai. Aitz eitazpin. Hortxik ustu errepikapenin ez da ongi aletu. Pilota beti indiota. Oain Erik pilota aldatuko du. Bai, Erik pilota aldatzen da, saskira zuzenin. Bazekin ongi zein nahi zuen, beroketatikan pilota berexia. Ikusten dugu Erik, kriston mutila egina dagoela, Joseba? Bai. Nat gibelera etorren sakatzera, Bat larogeieko mutile da, Bai, bat laroi urbil, sakire ederke mandio. Ze erantzuna, Bai. Ongi luzatu. Ezkerretik ezkerrera Jonek. Erki Erik ezkerrekin. Airean bila. Gantxo ederra. Eskuinakin erki paretara Erikek. Ongi Jon. Paretan sartu aurretik aurreratuz. Ederki. Ongi. Aire bila Erik. Gantxo ona. Iritsi Jon, ez du aprobetxatu. Ongi Erik txokora. Jaso. Haze ritmoa, Joseba? Bai. Hiru tanto jokatu eta bizi, Hankatara terori intzaio bat. Ikusten dugu ritmoa haitz handia badela hemen, Baita, ni Mikel ikusten dena Jon defensan lan ederra iken,
Bai, Hanka hankaz biziek, aiza ailetzen da, bai. Hanka Bizia da, eta kolokazioa eraitzona du kantxan, bai. Pilota aldatuko du, Miguel? Pilota berakin. Ez, lehengo ateri du, bai, lehengo ateri du. Bai, pilota honek botea handixioa zen, Bai, Joseba, bai. Jonek atetzen duna azpigotik ibiltzen da. Nik uste Hala karga iruditu gehiago zait. igual honek, Igual karga gehiagoak ote dut, bai. Ni material polita, Materiala jokatzekoa Gaur da. deitzeko, bai. Bai, jokatzeko materiala da. Bai, bai. Sakera jon, iruan bote egin, nola aprobetxatzen den Saki, ez du boterik ere egin hor. Erditxost. Eskuina bizi-bizia du mutiko honek. Oain erik, ez zaio markagailuan eskaptzen, eta Sakia segidun hartu eta... Badi berriz ere Jon Sakera. Ikusiko botia zinera. Bian nola iten duen botia, probestu eta kasi bitik aida sakatzen, iruan botien, ederki eri gerria sartuta hor. Restuan. Pilotazo ederra. Ongi erik ezkerrarekin. Ez ongi, ze errex etortzen den zabalera. Uts, hor erori zaio. Ezkerra iria. Saskira eri berriz. Saskira eta berriz bere pilota ateriko du erikek. Oen garantzitsua erikek, pilota honekin tanto batzuk itxerik badun, Bai, konfiantza pixkot hartzeko, porque bai, ikusten partida dugu hasiera Jonek eta- Saki eta probesten jula eta erik lanakin, Bai. Hortxe eri Sakera, markagailuan tablau tabikoa, letik eskuinakin ongi eutxi dio. Zer erantzuna, Jonek. Bai, erantzun ederra. Ezkerrakin ederki, Eta denbora eman, Pixo gainera torri zaio, ongi rektifikatu du. Ordu erikek aukerako eskuinez, ongi jarri du pilota, ongi. Erki Jon. Erik eskuinakin. Jon boleaz, eman dio. Ongi eri, txokoti txokora, ongi Jon pilota altxasota manoz. Partidua fisikuk ere izanen du zer ikusia partidu honetan, Bai. Joseba. Tanto Ondo jokatu segitzen ari dute. dire. Bai, pilota jokatzeko dire eta ritmo kozkorrin ari dire. Ezkerrakin txokoti txokora erra. Ongi erik. Aukerakoa du Jonek, aukerakoa. Erra ezker zeharra, ongi eri defentsan. Eman ez Jon tanto honetan, Bai. Eta hor erori intzaio eriki. Denbora. Ez, uste duen denbora Ez dakit, dela, ez. Eredi ez ez. Eta Jon bizi mugitzen pilota Miguel, bi eskukin, Bai, oso bizi mugitzen. Eta bain Jon dudatan ikustu pilotakin. bai. Igual ze gastatuta da pilota igual, o... Ez dakit, baina badirudi Erikenakin jarraituko dula, Idindu eskun ongi sartzen nahi zaiola eta Erikenakin jarraituko Bai, dula. antzineko tanto ikusi du bi eskukin ere pilota erraz mugitu dula. Bai, haitz errex. Haitz errex. Ez Miguel pilota aldatu du, Guantxe aldatu pilota, Sakera bitu delikan. Ez da hartu tanto indulikan pilotataz, eta baina aldatu berriz bere lehenoko ateri du. Idundu honek bote azpitikan gehiago egiten dula eta Sake probisteko egiten dula, Joseba. Bai, nik uste, gain ikusi dugu zela, berriro boti aurrera. Ederra Sakea, ongi erik, nahiko indu. Hor gorputzetik pixkat urruti gelditu zaio, ongi erik, ongi. Aukerako Ailetuko da, bai, ordu erikek, tanto akautzka pilota erra du. Eman indioin ez du probestu angulorik, ongi areitio. Ederra ezkertzara kanpora joan da, bai, kanpora joan zaio eriki. Kanpora. Eta 6-2 Miguel, badoa. Jon, Eta denbora eskatu du Bai. areitiok, bai, Bai, arraroa da, ze markagailun aurretik joata tantu kalde heldu direlikan denbora eskatzia, bai, baina... nik uste azkenin Igual pixka probestu betetzen nahiko ari du. dela, Igual bai. Eta berore bai, Miguel, bero. Bero dago Bai. hor, bero handia dago bai. Hor Bai, ikusten bai, zuen bai. markagailua 6-2 aiela.
Bai, Mikel, guk hemen zuzenin ikusten du markagailua, minon hor telebistan ikustutunak ez dakit arazo tekniko ditugu. Bai, hor eskuinin, txikitxo marrin ikusten da, goian ezina agertu zari da, arazo tekniko txikioa du, ez da erraxa, zuzenin partiduk ematia, montaje handia da, eta... Zutitu dira bi mutila eta berriz jokatzeko pres. Hortxe markagailu agertu zaigu, elegante, lan ederra lankideak, ederra. Hortxe da sakera jon. Berriz ere boti ederki aprobetxatu, eman sakeari, Luze, Zaila, ongi erik erantzuna, ederra. Ezkerrez jon, zokotik zokora, airez erik, ederra! Haze gantxo egin duen erikek. Ikusgarri izan du hori, Ikusgarri izan da, bai horixe. Eta hain pilota berdinekin erik. Jon Areitiok ateri duen pilota berdinekin ari da bain, erik, igoa. Hortxe sakera, igoa, bote eman, sake azpiozpitik erdira. Oaze erantzuna, nola sartu duen gerrilla, Joseba? Eraiteko modun errestatik dominatzera pasatu da. Bai. Aber, baina Erikek Hor defensa ibili da lana. pilota, ongi Erik ezkerrez. Zabaldo ez da aprobetxatu, ordu Erikek eskuinez, ongi. Horman sartu aurretik Areitio, ordu Erikek berriz, txokoan. Ordu Erikek, haze tanto Joseba hau ere. Ederki dire bi pilotariak, ederki Zabaldo hanketara eta tanto. Ederki horrerik. Tanto politiko zugu, Mikel, Bai, tanto aiz politak ikusi du, Eta tanto honetan Erik, bira hor, ezkerrez nola kolokatzen den. Aitz ongi, atztik aintzinera hartu eta indarre mateko, aitz ongi. Bai, hanketara jokatu dio, Hankatara jokatu eta aitz zaila, bai. Ematen du Mikel Erik, konfiantza pixkotekin, pilotonekin, Bai. tanto abertaja bat Errandu, egiten duen. arrarua zela seitabian, tanto berak egin eta Jon Areitiok atxeden hartzia eta atxeden hartitik bueltan, tanto Bai. Eriken alde eroitzen ari dire. Ez dakit zergatik Ederki egin duen erantzuten, hori, Jon? Bai, ederki hor. Hor ez zaio eskun behar bezala sartu Erikeri. Ongi Jon, emanez, badu pilota horrek, Eta gora, bai, eske iman indio pilota horreri, Bai, bizi, Fronti serdin, bizi. Bai, eta pixot gainera sartu zaio hor Erikeri. Hor ikusten zu Mikel, lautik, Lautik, mandio. eman egin. Eman, botia hor lau aldin. Hor pilota ibilin da. Hor Erik, kentzen saiatu Sartu daño. gintzaio pilota, Bai, Erik bai. ere pixko bat. Bai. Eta pilota berdinak iseitzen du Bai, bai. Jonek, bai? Mandio sake gaiztua, ongi Erik eskuinakin, paretin sartu aurretik, aire bila. Erra gantxoa, hor da Erik, ezin jaso. Erraxa llegatu da, Mikel. Errex iritsi da bai hankaz, bai. Aitz errex, bi Baina nik mutilok, uste gerri pixko bat falta kriston zitzaigun sartzeko. hankakin ikusten ari dire, bi mutilok. Bai. Ba, adin Mira, duten Mikel, seitik erantzun, urrun da, eta gero Hirutik sartu da ere, ez, hirutik, bai, eta bira non aletzen den, Gara pixko deskoordinatu bezala Bai. aletu da, Denborakin aletu da, minon. bai, metroa unitzin beharrak ere Hor bai. gerrilla pixko falta. Sake Zabalera, pasa. Pasa. Maila hauetan pasa ez da falta zaten. Bai, hori profesionaltan galetu Mikel. Ikusi du berriro sakre heldu dela eta... Bai, profesionaltan falta zaten daño, afizionatu mundun pasa berriz lehen bezala bisaketan segitzen du. Bai, Eta Zabalera, lehen sakia. Zabalera saiatu da, bai. Pixko muitzko, ikusten du mutikoene sake aitzongi manejatzen dula, Bai, saketi mini egiten du, Mine egiten du, bi aldetara aitzongi. Oen berriz Berriz. Zabalera. Eta azpitik haze sake egin duen.
engainatu indo. Bai. A ber, errepikapenin ikusten dugun, Erikek lehenbiziko pauso xokora indo. Mira, hor errepikapenin, Joseba. Mira, lehenbiziko pausoa xokola indo. Bai. Mira, Eta gero, bai, hori nahiko izan dudu, ez alietzeko. Bai. Erki engainatu du sakeak. Baina ikusten du, sakea aitz ongi manejatzen dula bi aldetara mutiko honek, Aitz ongi. Baina ez du asmatu erdi-erdira, ongi Erik. Xokun dejada, alituko da Erik, aletuko da, nahiko egin du. Ezin izan du dira inor. Eta guain badidi atxedena Erik ekartuko dula. Hor, aletu nion lehenko gauza berdina metra honitzi marra, altxatzikin nahiko lan. Betero ja aukerako Pero bieta. kantxa guzia beretzeko zularik, aitzongi hor. Aitzongi areitio. Eta ari da poliki frontona betetzen, hor ikusten dugu zala. Abanik denak, Mikel? Bai, bero ondila da hemen bai. Aurreko urtin kriston ambientia izan zen, finaltan Joseba, San Ferminteko asteburu harrapatzen baita ere, eta aitz ambiente polita sortu zen, eta gaur ere itxura du frontona beteko dela, eta bai, oainikan lehenbiziko partidu izan, eta ja giro bikainak usten dugu, eta frontona oainikan beteko da. Jendia errespetukin, frontonko giru arron politezak da Joseba. Nire hirren gustatzen zepilioa frontonko girua. Hortxe gure gibelkaldin ordu ostatuara idekia, eta traba bat itxiko probestu, arratsalde pasa eharra. Zintzurra erki guzti, Berriro bi pilotariak kantxaran. Kantxa bi pilotariak. Kamistak izerdi guztita, Bai, normala. Ritmo bizi nahi dire, jokatzen, bi mutilak. Ahit ritmo ondilin. Justu, infantilak izatxiko maila ondila da hemen, Bai, kriston maila da hemen, Aiztin Erikek kriston gantxo ikus dugu. Oain honek xokunde jada, gero airez nola luzatu duen. Saketik ere mina ondila iknutea din honetan. Eman ikin diotaia pilotari. Erantzuna errazen gotxi joan zaio. Erki gerrilla sortuta, Bai, erki probestu du, Abar baina errepikapen ikusten dugu. Hor dugu. Erdi-erdiko sakia, baina ikusten da Eriken nola sartzen duen gerrilla. Eta gero gerrilla egin ongi. Erantzuna errazen, Kara gotxi eskautu zaio. Itxe joan areitio sakera. Iruan boti egin, sake ederra, ongi Erik, aukerakoa du jonek hor, aukerakoa, ederki bukatu du. Ederki aire. Kuadro batin, ederki joan da bila, Zti errexak zaten horik, Entzinko kuadro nio bila joan. Saki Erik ez azpitik ederki erantzun du. Lehenbiziko kuadro nio bila joan. Gantxo batetik jo du. Aitz ongi, Aukerakoa zen bai. Eta partidua utzi dela iduin du baina, amabi eta lau ja. Oantxe imardu erreakzio bat Erikek, probesten aldun. Nahiko egin du saki hori altxatuz, nahiko egin du. Hortxe du, ederki sotamanoz. Oain aukerakoa. Ontxe dauka aukerako eskuinakin, ongi paretara, ederki moztu. Ea Erik oain, aukerakoa, ederra, mane indior. Mane indior eskuinakin. Erki Erik, Oso ongi hor Erik. Pelota bera, Mikel? Badiri pilota bera dela bai. Zakit. Pailari behira bainerik. Eta bai, pilota berdina bai. Hor, Mikel, ikusten dugu, 21. mendean, mopik ez, moparik ez dugula eta hor ikusten dugu Xebe, makurtua paperekin. Bai, aurreko batin galtuen Xebe, eta hori zergatik, eta erratxentzian izerdia aitz ongi idortzen dela paperakin. Bai, Mopa badula, nio paperakin hobekio idortzen ote den. Hori erratxentzen. Igual, bai. Lan ondila itente, lan ondila, beti frontonin. Eta frontona Mikel txukun dago, Bai, frontonak itxura erra du bai. Katzka izpolita, garbila. Esakera Erik, eskuinekin eman dio, barrenin da. Ederra erantzuna. Erik, lauteritik eskuinez, hori da, ederra pilotaka da. Ongi areiti ere, aire bila Erik, xokoan utzi ederra.
Ederra, zabaldu, eta kanpora. Kanpora bai. Ailegatu eta jokaldia hain, Ailegatu eta jokaldia bai. Itxura zuen errexago iritsiko tezen, baina azkenin bote txikile egin dio eta nahiko lan iristen eta hildo bizi jokaldi egin du. Ez dakit, Mikel, ohartu zerren pilota aldatu nerikeko berakin segitzen? Berdinakin segitzen du. Berdinakin bai. Pilota berdinakin jarraitzen du. Hortxe sakera erik. Iruan bote, ederra sake azpiazpitik. Ongi areitio, aire bila erik. Ederra gantxoa, haze gantxoa. Ederra. Haze gantxoa joven erik, eta reakzio bikaina orain, Amabita lauan momento kritikoa zen. Errandu partidua hautsitzen nahi zela. Eta zazpi jarri da, eta erikoain konfiantza handiak inokatzen, Hor ikusi, erik irrizatu indola bisoa. Bai, baina oso ongi hartu du goitik bera gantxoa ederra, Frontoiaren zabalduri guziak aprobetxatu du. Bai, gantxoa ederra. Bai, baixe. Airetik asmatzen, Erik? Aixen ikusi du Azkenko tantotan asmatzen, bide ikusko dugu bain. Erantzuna hitzona izan du da. Eta bain bi pauso atzera, eta goiti bete hanka geldien, nola gurutzatu duen, Bikaina. Etzen bat ere erraixa Joseba, Ez. Pilota goiti indio eta hanka geldien goiti bete nola hartu duen. Ordo Erik berriro sakera. Ordo Erik sakera berriro. Maita zazpio, antxe du momentu Erikek, Bikaina sakia. Sake ederra. Orman sartu horretik, hortxe airera berriz Erik, ederra gantxa Bikaina berriro. Ederra. Konfiantzakin ikusten da Erik, Konfiantza handiarekin, eta bain Jon Areitio denbora taktikoa. Pixko bat ratxa moztutziagatik do, denbora eskatu dio, taktikoa. Baina konfiantza handiarekin oain Erik, Mira, sake ederra, seino. Eta paretin sartu horretik erantzuna hona, baina Erik ikustu ezkerra iriz konfiantza handiarekin nahi dela, Konfiantza hitza handiarekin oain ezkerra iriz. Eta pilota ongi buruztu, Joseba? Ederki, bai. Dator Erik kantxara berriz ere. Epaileak abixoa pasadu. Eta kantxara Araiti ere. Ni beti Mikel galdera, zenbat minutu izatea juzte deskansoko? Minuto bat. Minuto bat izatea? Minuto bat izatea, bai. Gai aurregun ere Joneri epaile berriro esan dio, ateratzeko kantxara ez dakit? Bai, minuto bat izatea eta bakotxak 3 deskanso izatea. 3? 3 deskanso minuto bateko, bai. Ordo Erik. Sakea botia iruin, ederra sakea, ederra. Ongi ezkerrez, haze erantzuna ezkerrez. 6 erditik, 3 pasabotea. Txokoti txokora. Eri ikusi du berriz ere aurrera pauso egin nahizikan. Oso ongi Eriko hain, Areiten ezkerra bilatuz. Ongi ezkertik ezkerrera Areitio. Ederra, kanpora. Kanpora egan zaio hor Erik eri. Kanpora. Gehiagi zabaleratu du. Eta hor ikusi dugu... Pilota aldatzera, bai. Hor ikusi dugu Jonek deskantzutik bueltan tanto bertzek atza batekin jokatu dula. Sake hartu nahi bezala. Bertze sakea berrila, pilota berrila teko du. Hor ikustu Erik, lauterdin, hankak lauterdin jarri.
Ezkerrez ederki mandio. Bakarra gehi Sobera zabaldu. Bai. Modi Jon sakera pilotakin. A ber, pilota berri hau zer den Joseba. Baina ikusko dugu. Sake ederra. Ezkerrez oso ongi erik. Haze erantzuna. Eskuinez Jon. Zin paretan sartu. Pilota hau igual gehixo ibiltzen da Joseba? Lurrin igual gehiago ibili bai minon, ez du olako salidari bertzi bezala itxuraz, Ez. Lurrin igual gehixo ibiltzen da emanezka. Soñotik ere karga gehiago dula pilotak. Zaten aldo dira, aire bila, lekutxa harrera, ongi areiti ordu erikek eskuinez. Ongi. Jon berriz ere aire bila, hanka geldien, haze gantxo iruterritik. Ongi erik, ederra. Eta eman hor pilotari erikek, Bai. Gainetut eman indio, Erike berriro, pilota. Oin Erike berriz lehenko pilota ateri du. Azkenko tantotan jokatzen ari ziren pilota hori. 13 eta partidua hortxe dago, Joseba? Bai. 13-9 Aixen ematen zuen amabita laburrekin. Bai, baina guaina era bat sartu da partidun Erik, Sake erdier dira, ongi areiti, ordu Erikek, ordu. Ezker aire bila joan da, baina azkenin sotamanoz eskuinez. Ongi xokora Erik, ordu areitio, xokotik xokora luze ongi. Ongi Erik, kanpora berriz. Berriz ere gehiagi zabaleratu du. Eskun engantzatu bezala intzaio, Joseba? Bai. Zer ditzen zaizu? Zagit horrek uskuko, Gainera torri zaio pilota. Gainera, igual Jone aireak entzeko ere bai, Pixka zabaleratu nahi. Malo eta 9. Eta hortxe beha sakera Jon. Azpiazpitik nahikoa indu Erikek, gainetu da. Hui! Ui, ama. Bai. Erikek ez du tanto jarraitu. Uste ez da txarra. Uste ez da txarra zela. Denbora berriz Erikek. Eta bain denbora Erike bai. Berriz hau etenaldi taktikoa da Joseba. Horrek usko dugu, Bire Mikel? Mira, Erik horrez da biture uste etzela aleatuko. Azken aleatu da, eta gero areitu nahiko lan. Bai. Ongi bukatu du minio. Baina Joseba 15-9 6 tanton aldi, 3 tanton faltan, ventaja izpolita da. Bai, minon, zuk erantzuna, guaingo eten hau nik uste dela taktikoa, Azkenin, nik uste azkenari izango dela igual, Mikel. Zuk uste? Ez dakit, uste du bakoitza bina etuztela hartuak, bakoitza bina eten aldi. Nik uste dut oain Erikek. Bizpairu tanto egiten baldin dituzke, areitok bertzeeten aldi bat hartuko luke. Bai, nik uste baietz. Bat geldituta probestuko luke taktikamente partida biso gelditzeko. Eta bain Jonek saketik hori azertzen baldin badu. Bai, partidua beralde jarria doka, baina guantxe Erikek ate behar du erreakzio bat, Partidu buelte matiko. Sakea gaiztua, eta erori intzaio horrerik ere. Sakea egin gaiztua. Sake guztia bizi, Sake guztiari ematen dionek, motilonek, sake guztiari ematen dionek. Hortxe guztu errepikapenik. Boti eman eta 2 kuadroina joaten da, 2 kuadroina. Pero duen guztiakin ematen dio. Eta pilota pareta jotzen dulik bera egiten du, eta hitz zaila dira horik erantzuteko. Bote iruan areitiok. Mandio, ederra erantzuna. Ze erantzuna Erikek. Atzeka etorrit, oso ongi, aire bila, aukerakoa du. Ondo iritsiko da Erik, bai, nahiko egin du.
Hortxe du aukerakora orain Erikek. Txukotizokora ederra, eta tanto. Hortxe zun Jonek, ez du azertu. Ez du asmatu, eta gero Erikek aitzongi probestu du, hor. Txokoti txokora, Txukoti txokora ezkerrekin eman ez, Hor eman india. Eta pilota berdinekin Joseba. Bai. Ederra erantzuna, Tu ezker horman sartu eta erantzun ederra. Baina aukerako pilota. Baina aukerako pilota Jonek. Zabalen dejada ederra. Ederra jokatu un tanko Jonek. Bueno, Mikel, azken tantua? Zaten alda, o? Azken ez dakigu, azken sake areitiona hori seguro pasez badu iten. Azken tanto izango da hori ez dakigu. Bere azken sake izatea dena. A ber, Erikek erreakzio bat egiten du nuen. Partida garra ikusten ari garata. Sake erdier dira azpitik, ongi, Erik. Bolea xokora eta hortxe amaitu da, bai. Azkenin 19:10 Joseba, Bai, Jon Areitio. polita partidua, Mikel. Bai, Zornotzarrak partidua borobila jokatu du. Ordu erdi, más o menos. Bai, hori da. Erikek lan ederra egin du, Bai, ikusi bikaina, Ikusi dugu ezkerra airia ze ongi manejatzen duen, gantxo Bai. zeintxu bizpairu tanto aitzaiz politak. Eta azkena markagailu hor 19:10. Zornotzarrantzako. Bai, saketik indu mina handia. Bai, pila bat. Saketik aztertu du pil bat. Eta bueno, baina aprobetxatuko dugu elkarrizketa egiteko irabazleari. Bueno, arratsaldeon, hemen gaude infantil kategoriko irabazlerekin, Jon Areitio. Jon, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, nola ikusi duzu partidua, Jon? Gaurko beroak inda gorra, baina, bueno, azkenien lortu dut. 12:04 joan zara aurretik, eta hor bazirudin partidua hautsia zagola, eta gero Erikek uste dut 3 tanto jarraian nintula, eta 12:07 jarri da. Gero berrizuk sake hartu, 14:07, eta bera 14:09 jarri zaizulikan hor ikusten genuen partidua buelta emateko aukera zagola. Eta hor atxeden aldi taktiko bat eskatu zuen. Ze hitz egin duzu hor? Sakeak luz eiteko, eskerroma sartzeko, da hori, sake errestuek importantiek zela, eta ero hasiaten gantxuek sartzen da, direkto juteko zaolera, ikusita horra gutetoztela, da hori. Songi, Jon. Hau izan da infantil mailan azkenengo txapelketa, doainikan bakarrama gehiago jokatuko duzue? Ez. Urren urtin ja kadetetara. Salto koxkorro izaten da hor, ja ez dakit pilotakin entrenatzen hasi izaten, nola zaude? Bai, ja noie bai Bizkaian behar jolazten kadeteaz, eta urte oso entrenetan da, bueno, ondo. Songi, Jon. Zorionak, horrela jarraitu, eta urren urtin berriz etorri. Ikusiko gara. Vale, eskerrik asko.
Ratxaldeon berriz ere, YouTubetik ikusten ari zaten guztiari, bigarren partiduri hasiera eman digu une batetikan bertzera Joseba. Bai, Gerriko Gorriakin Amaior Martinez, Arkupeko pilota eskolan jokatzu lesakarra, eta Gerriko Urdinekin Larraiz Galardi, Oiartzuarra eta Oiartzu pilota eskolan jokatzen duna. Amaiorrek 18 urte egin berriak, eta bat 78 zentimetro neurtzen du. Eta Larraiz, oainikan 14 urte, orten 15 egin txon Oiartzuarrak, bat 72 zentimetro neurtzen txo. Nue batetik bertzera txapo gotako du epaile jaunak. Txapa gora. Ea zeineto gantzen osake Joseba. Urdin! Urdin lehenbiziko osakea, Oiartzuarrari bai. Bueno, neskan mailako finala dugu hau. Bai, Eta hemen pasa diguten paperan jartzen du infantila, baina neska gutxi dagoenez jokatzen duna, kategori bat egiten da. osea, adinek ez du lako... Adinak ez du hori da. Behin 14 urtetik gora denek kategori berdinin jokatzen dute. Vale. Juvenilak arte. Ez baitago neskatan aukera Ez, hondirik. neskak, Ikusten dugu orain gerota ego direla, hemen Lesagako pilota eskolan ere badire gerota neska egon, Maria Bai. Aitz ondilin jokatzen Bai. dutenak, bai. Eta bueno, animatu beraierire jokatzera, hau bai, dudik gabe. Aiz polita da pilota, eta Dudik denak gabe. aukerak izateko. Elkarri bosteko Eskari eman. bestekoa ze polita hori. Eta une batetik bertzera hasiera emanen dio Larraitzek bigarren partiduri. Hortxe lehenbiziko sakia Larraitz. Hiruan boti egin, luze, erra sakia, Maior ezkerrez, ongi, erra erantzun da. Larraitzek eskuinez paretara, Maior ezkerrez, ezkerra sueltua du Joseba. Bai, Ikusten dugu. Ongi Oin Larraitz eskuinekin. eskuinez, oin eskuinekin, luze. Ongi Maior ezkerrez. Erki Larraitz eskuinez, paretara berriz ere, erki arrimatuz. Dejada urrundik Larraitzek ederra, iritsi Maior eta zabaldu, Larraitz zabalera, eta kanpora, txapa. jodu bai. Jo, Miguel, polita. Polita lehenengo lehenbiziko tantua bai, karagarri polita. Pilota erki luzatzen bilek. Bai, eta ero Larraitzek joko erki hautsi du, Bai, ikusten zuk erranduzun bezala, Maiorren ezkerra, sueltua. Suelto, jotzen du bai. Tor zabalin dejada botatzen hasi delikan, Raiara, hortxe Bai. ikusi du botia, Raian erdi nindo. Epaile jauna argi zegoen, Ego nola maitun pauso aurrera, taka. Bai, Hortxe altxadu eskua. Sakera Maior, boti egin, sakea luze, paretara, derra, eta ezin. Errepikapenin. Sakea luze, Joseba? bai, luze. Hauek ere sakia irutikan irua dute eta pasa bortzan. Gizonezko infantilen mailan bezala. Baina azpira boti sakia emanez, Larraitz eskuinez, iritsiko alda. Gainin. Bai, gainin da, bai. Ongi Erki Amaior luzatu, ezkerrez, erki luzatu, Larraitz eskuinez, nahiko egin du. Eta hor mara, gaizto, luze berriz Amaior. Txokun dejada erori intzaio. Saiatu da jokaldi iten. Saiatu da jokaldi botatzen erori intzaio. Urrundik ez, igual Mikel. Bai, irute Irute erditikan. Joko hautsitzeagatik pixko bat. Bai. Amaiurre golpe bizia du bi eskukin. Bai, erki luzatzen du bilora. Peloteun Josiakin nahi, Larraitzek normala den bezala, eta joko hautsi nahi du. Mugitu. Sake erra. Ongi Erra Larraitz erantzuna. eskuinez, erra erantzuna. Ukeroko pilota Maiorrek. Ordu berriz era Amaiurrek. Tantletan sartu eta tanto. Lauta huts. Mikel. Lauta hau jarri da momentu batin Amaior bai. Aitz ongi ari da bere sakia probesten baina. Bai, eta gero pilotare ongi luzatzen ari da,
Nik ikusten dutena, Larraitz beti dago bosa, Bai, seia, bai. badaki beti luzatuko jola. Bai, eskuinekin erkira da gozatzen pilota maiur gaur, Sakia hori eman ez doa. Eskuine Larraitz erki. Des Mikel hor ikusten duzu berriz, lauterdian dago. Bai, luze jotzen dulako oso maiurrek. Luze jotzen du pilota. Guain, Jan okerako Belarraitzek, pilota. hor ezkerrakin Ezkerrekin. aukerako ezkertzeara jarri eta txapara. Txapara, ederra zema. Ederra zen ba, bai. Txapara erantzaia. Horren Larraitzek aprobetxatzen duen sakia pixko bat. Ez dut ikusi Larraitze pilota aldatu du, no? Ez du aldatu ez, eta hasieran ere piloto berak ateri du izaba. Lehenbiziko sakia tokatu zelik hau ateri du, ero maiurrek honekin segitu du. Eta hoen pilota berdinekin segitu Larraitzek. Sakia ezkerra erki, ongia maiur ezkerrez, Ezkerra ederra doa maiurrek. Ederra zabalin dejada, ederra! Bikaina! Hace tanto egin du. Errepikapenin, ikusten dugu, postura ederki engainatu, Ederra. Lautik, Lautik, matematikoa, dejada. Matematiko zabala. Ongi Amaiur ezkerrez, nahiko egin du, Larraitzek aukeroka xokoan dejada ederra. Ongi Amaiur, hor du Larraitze berriz, txokora, ederra, ongi Amaiur defensan, Luze Larraitzek. Amaiur ezkerrez, nahiko egin du. Aukerako berriz Larraitzek, xokoan dejada, ederra. Ze konfiantzak inbotzen, Konfiantzakin nahi den. Hortxe errepikapenin ikusten du Joseba. Ze konfiantzakin lauter ditik hasi. Bai. Ze konfiantzakin sartuen xokun dejada. Ongi botzen du dejada, Ederra. Ordoia Larraitz oi hartzora sakera. Botin iruin. Luze. Ongi Amaiur ezkerrez. Aukerako Larraitzek ezkerrekin. Xokun berrize azpira joan zera Bai. Ongi egin ez noain goare, Nik uste engainatu dula, Bai. Hor, errepikapen nik uste eta Maiurrek hor esku hori zabal aldela torri dela. Gaitz ongi jarri da ezkerrez. Bez? Eta zabalera bialia zuen aukaria. Abiatu zen, Boste irun marka duen, Joseba, partidua estutu da bain. Hor Larraitzek asmatu Bai. indu, dejadakin. Bi dejada erbota ditu, Egarra dejada, bai. Sakia luze, barruan. Bai. Eraman Larraitzek erne botea, oso ongi Amaiur, ederra. Bikaina. Oso ongi. Hor errepikapena Joseba. Luze sakatu du, Bai, oso luze, eta bain. Hankak bikain, Hankak oso ongi, eta tak. Pero normalen pilotorik txarra zatea botera, zakizu bai. zeinen duen botein. 6-3, sakera berriz Amaiur. Baina azpiotik, fuerte, Ongi Larraitz ezkerrez, aukerakoa, erne botea. Ongi Amaiur luze, ongi. Eta tanto. Zazpita iru. Zazpita iruko bai. Botea bere gorputzera egintzaio. Alere sake ona, tanto. Bai. Ez du bote santo egin Joseba baino, baina. Beraldera egin du botea. Dira hor errepikapenin.
oso beraldera. Bai. Nik uste dutena da Maiorre kolokazio gona du frontoian, Bai, aitzanik kolokatu hankak eta- partidu guztien, bai. Ongi larraiz, barrenin izan da, bai. Luz Amaiurrek azpi-azpitik, ongi larraitz, aukeroko berriz Amaiurrek, bi kuadron barrenin, Zabalera luze. Ongi larraitz, oso ongi. Amaiurrek hor ez du nahiko gozatu. Ongi larraitz paretara, gaizto, ederki Amaiur. Hor da eskuinaukin aukerakoa, luze jarri. Dejada txokora, ederra, eta tanto. Bai. Larraitzek zer erraix botatzen dejada, Mikel? Ongi, Bi aldetara, aitzongi botatzen du dejada. Demora. Eta Maiorrek atxeen aldi eskatuko du, bai. Horrek uste du, urruititik, lau terditik, Lau terditik botatu, Txokora, eta paretin sartu zaio. Ederra dejada. Hor ikus dugu irudi horretan jende honitza banikukin Joseba, bero ongi dago frontoian. Bai, zakarra dago, Bero zakarra dago frontoian eta kanpun ere bai. Eskerrak ate guztiak idekita dela, korriente pixkota egiten duena baitzen da, Haize pixuna baitzen da, tartin. Bai. Eta 8 eta 4 markailua eta, partiduko tramo dezisiora jetzen nahi garela ibindu Joseba. Bai. Oen larraitzek 3 tanto inetxe matxo partidun era sartuko da, eta tanto hori bertzaldera jaten badire berriz, Amaiurrek bentaja handi hartuko da. Bai. Iruan botia, Sake azpiazpitik, eskuinakin, ies egindakoa, zerrekin ederki zabaldu du, ordu Amaiurrek azpiazpitik moztu, jaso larraitzek, txapa! Bai. Eman indio hor eskuinakin Amaiurrek, Amaiurre pilotak guziri eman egiten dio, Bai, eskerrekin, bai, eskuinakin. Bai. Zirrizta bigaina. Sakera Amaiur, beretzi talau marka joan, Sake azker pareta unitzekin, ongi larraitz eskuinez, Sartu paretara, arrimatu, ongi Amaiur, ze ezkerra du neska Bai. Ezkerrekin erreixatetzen du pilota. Igual eskuinekin nien gehiago. Igual eskuinekin bezain erreix, bai. Eskuinekin horreztu gozatu, larraitzez dejada. Aukerako utzi da Amaiurri. Amaiurrek eman. Horre eman indio, arrimatu. Eraman, eta barruan da. Aukerako Amaiurrek. Moztu. Ongi larraitz. Aukerako berriz Amaiurrek. Moztu berriz ere, eman indio, Ongi larraitz. Defentsa nera bat, Ezkerrez larraitz. jarri da baina Amaiur, Zabalera. Bikaina. Eraman, ederra. Horrek urzu, larraitzak defensa, ona dula. Bai, lehenbiztiko eskuinekin tantoa landu, eta gero ezkerrakin eharki bukatu Bai. du, Amaiurrek. Eskuinekin jotu Joseba 3 pilotu leku berdinera, emanez. Bai, luzatu Eta guain gainera, azkeneko aukera honetan ikustu du ezkerrakin eharki jarri da. Hankakta, Eta eharki urutzatu, gorputz guziekin Bai. lagunduz, ederra. Larraitz iritsi da, minon.
Saketik tanto Amaiurreko ingoan. Errepikapenin ezker pareta joduli ikusten da erabat pilota erori intzaiola, ezin izan da altxa. Eta markagailun abantaila polita hartzen nahi da Amaiurre. Lehen aipatu du atxeden alditik bueltan, 8-4 zirela. Eta azken 3 tantoak Amaiurren alde erori dire eta 11-4. Eta lan erdia pasatuk izateko abantaila polita Amaiurrek. Eta eman ez oain sakiri, ezker pareta jodi hor, baina... Zabalin dejada, iritsiko aldala raitz, ez, fin, erra dejada, Erki botadu eta 12-4. Markagailun Amaiur badoi, Mikel horreko partidu nire 12-4, pero sake hartu dut legan, nola aldatzen gauza. Eta baina atxeden aldia larraitzek, baina atxeden aldia. Bai, partidua ies egiteara ez utzi nahi. Ikusten du Amaiur partidu honetan igual geixo izatea nahi dela momentura arte, Eskuinekin, bi eskukin pilota erki luzatzen dulako, Bai, eta sakin zertzen eta era larraiz defentsan. Hori da. Aipatzeko dara bai, Amaiurrek 3 urte goatxula, adinotan oniz nabaitzen da hori. Indarra, kolokazioa dena, larraitzeko hainikan 15 urte, lan ederra iten nahi da. Bai, txapelketa ederra indu baino arte eta... Azkenin guri atzentzen zaigu final batera aletu eta beti irauzi nahi du, baina finalera aletzia premio bat da. Bai. Finala jokatzea bakarra saria handi bat da. Horrat aletzia bakarra, Horrat aletziko lan handi egin behar da, eta baina horrat aletuta, pues bueno, hobenak irauztala eta jazte. Txen alditik bueltan sakera Amaiur. Bote 3an, sake ezker pareta jota, Zabalera indio botea eta tanto. Bote Makala indio pilotak. Nik uste geratu intzaiola pilota, Ezker pareta ukitu dulik estraño bat indio hor ezker paretakin eta... Hor ikusko gu. Hortxe. Bai. Bote oso apala indu pilota horrek. Baina Zabalera indu pilotak. Bai, bote raro indu bai. Igual koiska zikinkiri bat izate aldare bai. Bai, izerdi pixko bat edo zer gauza. Sakera berriz Amaiur, botia egin. Sakera berriz leku berdinera. Bai. Ongi bai larraitzek. Okerako pilota du horre. Okerako pilota Amaiurrek, mandi azpiazpitik. Ongi larraitz. Okerako berriz Amaiurrek. Ederra. Ikustu duna Amaiur lan serio egiten, Amaiur aiz lan serio egiten nahi da. Aitzei serio partidu guztia jokatzen, utxik ingabe. Bai. Horrek haunitza lidu du final batin. Eta konfiantza hundiekin jokatzen nahi da. Erraitzek. Eskuinekin paretara Amaiurrek, ongi larraitz, ongi luze. Atzerak etorrit, eraman Amaiurrek. Luze larraitze berriz, ezkerrera, gaizto, ongi Amaiur. Hor daukerako larraitzek. Ongi luze berriz. Ongi Amaiurra irez. Ongi. Airez. Nahiko egin du. Hor larraitzek, xokoan luze. Eraman! Zabalen dejada, eta tanto, ederra. Erra tanto larraitzena, Ze ongi mugiten duen pilota. Bai. Baina Amaiurrek atxeden aldia. Errepikapenin azkeneko pilotaka bakarrik ikusiko dugu. Hau da, azken aurrekoa ze pilota eran duen horre. Ea leherrein da, txokon gelditu da, eta Zabalen ederki larraitzek. Ederra.
Hor kusten dugu, zagit, urason bat ozan du, Aizea bizkote ematen. Aizea eta aholku dena galdi beri. Dena batera. Hor, Jose Luis. Angel Salaberria ere hemen dugu. Ui, Ramardon? Bere Andrikin. Urtetan epaile izan doa profesionaletan. Joseba? Habain semi ere erki, pilotan? Semi erkia izaio pilotan, profesionaltan, Iker. Hortxe Ikerren atxa. Beti pilotako afizioa eta beti frontoitan. Bai. Hori da, ez dena galdu bar. Hoiz eta Hori galtzen baldin Mikel, kabo gara. Bai. Eta pena da, holako, Olako jendia erota gutxio gelditzen da. Jendia eta olako deporti ere galtzia. Bai. Neri nola patxe kontu hartzea Joseba. Bai. Gara atxeen alditik bueltan ze tanto kusten dugun. Momentu ahitz erabaki harria zaten dira hauek. Hortxe sakera larraitz. Ederra sake paletara, ederra. Ongi amaiu rankak, Erantzuna ederra. Zabalin dejada, engainetu indu, iritsiko alda. Iritsi eta eraman. Aukerako alarraitzek, Xokora luze. Ongi amaiur ezkerrez, ez da iritsi. Eta Larraitz partidun sartzen nahi da, poliki. Ez nahiz hartu, beti pilota berakin, Pilota igualakin nahi dire partidu hasienetik, bai. Irindu bilek aiz gustoko dutela. Bai. Erran, materiala nik ikusi dena gustatu zaite. Bai, aiz politak, baina arte ikusi txun pilotak aiz politak. Hau nik Mikel galdetor izan pilotak, nor ze jartzen juzte federaziokuk, o nola izaten? Ez, hau txapelketa pribatu izanik, kluba bera jartzen jo, Kopeko pilota eskola jartzen jo. Eta Jose Luis tainta aritzen da normalin lan horretan. Epaile lanetan ere bai, eta pilota jartzeko ardura ere berak hartzen du. Luze, Larraitzek. Maior eskuinez erori intzaio. Larraitzek xokun dejada. Iritsi galda Maior. Iritsi Zabalen hasia dejada ditu, baina ez zaila ateri. Ikustu eta Maior pixka betea indela. Bai, igual bai. Movimentutan eta gehiago gostatzen nahi zaio. Bai. Eta baina 14 atxeen alditik bueltan Larraitzek 3 tanto, 14-7. Ikustutena ze erraix botatzen duen eskaunek dejada, Oso erraix. Agitza botatzen du. Bai, konfiantza, Eta hor, Joseba, nekin lanak erratzen dizkizut, guain arte partidu guztien pilotarik altxe inkia Maiorrek, eta baino kalditen aizte dira. Eta normalin nekin lanak izaten dira. Bote apala, eraman Maiorrek, ezkerrez Larraitz, hor da aukerako Maiorrek, bi pareta, iritsiko da errez Larraitz, errez, moztu, eraman Maiorrek. Ikustu dira nekatu gaudela biek ere, Zabalera, hor da aukerako Maiorrek, moztu txapa gainean, fuerte, ongi Larraitz, eta Maior betete ikusten dute. Bai. Zabalen dejada eta ederra! Bai, nik ikusten dudan Mikel, Maior bete indela jozela. Bete indela ikusten nik ere. Bai? Guaingo dejada honetara ez da abietu ere egin. Arki botari du, Zabalean zuloa ikusi dut ederki bota du, ederra. Hori abiatuzkero eramateko zaila, Bai, aiz zaila zen. Nioan bi eskukin gutxio ematina Maiorrek, bete inda nik uste. Gostatzen zio. Ezkerrez, erantzuna. Luze Larraitzek orain, Maior eskuinez, ongi, luze, paretara, erra pilotaka da, eskuinez azkenin Larraitz. Berriz ere ezkerrera. Maiorrek luze, oain bi pilotaia luze jokatzen Joseba, tanto hau. Arrieskatu ez dute egin nahi. Ezkerrekin. Ezkerrekin zabaldu, ongi, Larraitz iritsi. Hor da aukerako Maiorrek. Utsa, ongi Larraitz Zabalera eta kanpora. Eskumuturrekin joan du pilota, bai ez? Nik uste dejada botatzen hasi dela. Dejada, ez dakit, nik uste igual kolokazioa... Eta beru ere, bai. Beru handia dago kantxan. Hor, Bai. Bai, azkenean, bez... Erdera zaratzen bezala kontrapia errautu du, eta Zabalin dejada botatzen hasi da. Kontrako hanka. Kontrako hankakoa.
Mendi Joseba, deialdia, Xabier Euskitzeri, kontrapie, euskarez nola esaten den. Bai. Kontrapausoa, Ostras, aurkako hanka. Nik duda dut horre, Ez zer dakit, ustez nola izango da? ez dakit. Bai, ez dakit. Xabier, entzuten nahi baldin bazara, mensaje bat biali. Zure erantzunaren zen gehatuko gara. Etxeen aldi hartu da Amaiurreko hain, ikusten eginen. Nik hemen, Mikel, ez dakit hola izan den, minon txat GPT galdetu diot, kontrapie euskeraz, bakik, erantzuna, Ez, nola, Joseba? ustegabean harrapatua. Ustekabean, bai, baliteke, ustekabean harrapatua, bai. Amaiur eskuinekin erori intzaio. Amaiur betete ikusten dugu, Joseba. 15-9, abantaila ederra du. Bai, minon Erne guainik ikuste, partidua, hanik erraten dena beti pilota partidu 18 inertez da gautzen, Pilota, zenbat alditza ditu du, Joseba, pilota borobila dela. Bai, sakto. Eta... Amaiurreri hor pilota arront erori zaio, Bai, eta igual ikusten dure naiz eta betete egon ikusten du pixko larraitz urbiltzen ari zaiola eta nerviuk eta... Bai, denak eragiten du, final babete. Finala, hori xerraman finala da. Sake gaiztua, ongi Amaiur ezkerre, zer antzun da. Hortxe larraitz eskuinez eman dio, eskuinez Amaiur ere. Erori intzaio baina ere, Yep. iritsita deja larraitzek, ordu Amaiurrek, luze jarri, ederra da. Ederra Gora. da. Barruan! Barruan. Luze Amaiurrek, ongi, ezker paretara, eskuinez larraitz. Amaiur, ezkerrez, eman. Eman egin dio horre. Aukerako Amaiurrek, aukerakoa. Moztu luze. Sobre ezker Ongi paretekin. larraitz. Eta larraitz Arrimatu, ikusten dugu gero eta hobekio Bai, dela, partido bai. luzatzen nahi den egin gero eta hobekio. Ez dakit Amaiurre zinean, Ta hamabost, ez hamar. dakit. Nekatu. Amabi eta lautik, Mikel? Amabost tamar, Lautik 15 tamarrera baina, Erne. eta erne. Ongi ezkerrez errantzuna erra Amaiurrek. Larraitze berriz ezkerrera, eskuine sartuko alda bai, eskuinekin dekua erra du. Ongi Amaiur. Larraitze dejada urrundik baina ederki. Ongi Amaiur hor, ongi luze, barruan da, arrimatu. Gainean. Iritsiko alda, gainean Bai, da, bai, bai. erne botea, zabalen dejada, iritsiko da Larraitz. Iritsita txokora eta tanto. Ameka garrana, Mikel. Amaika garrena, bai. Eta ez dakitze pasatu orduan partido honetan, Joseba? Bai, nik ere... Hor punpalaster eramateko pilota, minon, zaila. Bai, zaila. Abiadura hundin jo du hor Larraitzek eta zaila zen hori punpalaster. Sake da Larraitz. 15-11 partio bete-betian dago, Sake ederra, luze ederra, ezkerrez eta ezin. Eta 15-12. Ordu izan du Maiurrek eskuinekin, ezkerrekin jo. Duda izan du, bai. Bai. Nik uste Joseba erabat nekean lan Bai, direla, Horrek usteko da. Mira, eskubiakin jarrika, Mikel, tak.
Eta baina ezkerrekin. Azken momentun eta urrun eta ezin. Igual, mendik erratxik usten da, bertatik, igual eskuinekin eramateko pilota zen, Mikel? Ez dakit. Hasieratik ezkerrakin jartzeko, Joseba. Igual bai. Dudako direrikola, gaina pilota oso ziarka zetorren eta hasieratik ezkerrakin jartzea zaiten dagoena horita. Bakar momentu batean hartzeko erabakik izaiten dira eta ez dira errexak. Hola, sakea Larraitz berriz, eta Larraitz ero sartu da partidun, Saketik ungi, Sake ederra, iritsiko alda? Ez. Eta beste bat. Eta maoz, eta mailu eta ero sartu da partidu Larraitz, Oin arte, Mikel, final politak, Oin arte finalea ikusten gara, bi partidu, bai. Bai, polita. Eta badiru hemen bukatu arte ez dela jakinen ze pesatu behar duen, Ez. Partida ero eta utxita zagon, eta Larraitzek 6, eta partidun sartzia lortu du, eta bain badiru gehiago bere alde, Amaioren alde baino. Ederra erantzuna! Sake zaila zen hori. Luze Larraitzek, luze, ederra. Ongi Amaior, temozio izanen dugu Joseba. Bai. Eskuinez Amaior, luze garri. Ederra. Larraitze barruan. Txokora moztu Amaiurrek, ongi Larraitz, aukerako Amaiurrek. Txokora berriz ederra emanez, ongi Larraitz. Aukerako Amaiurrek, zabalen dejada. Erama Larraitzek, ezin, ederra. Polita tantua, Mikel? Ederra. Ederki landu du haingoan tantua, Eta azken momentun bukaeran dejada. Golpe ere gordez, Bai. Ederra, eta Larraitz ia iritsi, Lehenengo boten iritsi da, jaso ere bai, ez da txapa gainera jeto. Baina Maiurrek saketik aberra zertzen duen. Bai, bi tanto faltan iruren aldia, ederra da, baina Larraitz baina fresko ikusten dugu, eta ber. Orduan Maiurrek aukerakoa. Berezen moztu xokora. Ongi Larraitz emanez, Maiur ezkerrez, oso ongi. Aitz ongi ezkerrez Maiur. Ongi Larraitz. Pilota unitza arrimatzen du Larraitzek, Maiurrek ezkerretik ezkerrera. Pilota uzia, Berriz ere ezkerrera, Maiur, ongi. Erraz ibiltzen da ezkerrekin Maiurrek. Bai, Larraitze zabalen dejada. Alietu eta xokoan dejada. Ongi Larraitz, eta tanto! Ederra Larraitz. Hor ikusten du Alietu eta txokun dejada iten hasi da. Berriz, dejada, Baina Maiur Larraitz ederki, Bai. Ederki bukatu xokoan, saiatu da Maiur, baina ezinean. Masei eta malau. Masei eta malau eta partio bete-beteko da, Larraitz, sakera. Sakea Larraitz, hori da. Joti iruan, Saki ezker pareta jota, Maiur ezkerrez, eraman, erantzun da, Joseba. Bai, bikaina. Zabalen dejada, erori intzaio. Zulua zegoen. Bai. Erke ikusi du zulua, minon. Beti ez handia zaten, Mikel. Ala da, Joseba, ala da. Zulua erra zagon, zabalean. Zulua hortzagon bai. Urrutire bai. Bai. Maiurren azken sakia izatea dena. Haze txalo zafarra da, Joseba. Merezik Ze giro frontoian. Ongi Larraitz erantzuna. Oso ongi. Maiur eskuinez. Luze. Larraitzek eskuinez, arrimatu. Zenbat pilota arrimatzen duen eska honek. Oso ongi Maiur ezkerrez. Larraitzek. Lautik laura, Maiur lauteritik. Ies egindakoa. Larraitzek txokoan dejada. Luze Maiurrek, ederki. Erama Larraitzek. Aukerako Maiurrek partio bukatzeko.
Zabalen dejada. Ongi Larraitz. Bolea txokora. Eta huts. Eta partida orain di Joseba. Bai, erne guainika. Txerrepikapenen bolea jotzeko ederra etorri zaio. Bai. Ez du eskun ongi sartu. Gol sobera azpitik ere igual hartu du pilota. Agian bai. Larraitzen konzentrazio aurpegi ikaragarria, Joseba, onat Bai. atzeka etorri delik. Nien partidu guzia, Bai, konzentratua, neska honek partidua bukatu arte segitzen du, Bai. Hor da sakera Larraitz. Hiruan bote. Sakea paretara, eta tanto. Ez du ongi neurtu, botea, Ez, eta 17-16. emozio dago Mikel, Emozio latza hemen. Hor ikusko dugu igual. Aixin gertatzen gauza bera igual Mikel, ezkerrakin zagon. Ezkerrakin- Eta gero Bai. eskubiakin jautzeko, igual. Baina amai horrek duen ezkerrakin ze du daudu Hori ezkerrakin. eraman dizun igual ezkerrakin jo, ja behin kolokatu Dudik gabe. zaudela. Neska honek duen ezkerrakin, ezkerra bikaina izakita. Eta 17-16 Joseba, 17ko ikusu behar daldu, 17nakoa. Ba, nik ez duen entzetzik erran, Eta 17nakoa. Arrazoia. Aixin aipatuko gizonak erresakan duzun bezala, ados. Ados, Jaun Andreok ados. Eta hone bai ez du la bueltari Joseba. Ez. Oantxe bukatuko da. Baina, tanto bizatzen da normalin, a ber, norre fallatzen Norre baliatzen duen, a ber. Eta sakea Larraitze bere alde, partiduri Bai. buelta hundi eman dio. Bai. Eta aukera bikaina bain Larraitzek. Eta txalo zaparra berriz ere. Luze ezkerrera, gaizto, eta tanto. Eta azkenean Larraitz txapeldun. Ze finala ikusi du, Mikel. Ederra finala, bai horixe. Hortxe, ikustu dugu, atiakin besarka da, amakin besarka da. Azkenin gurasok ere, ze sufritu pasatzen da. Sufritu, bai. Eta erra ikusi du partidu Joseba. Erra eta Bai. azkenin gainera emoziokin. Bai, polita. Erra.
Bueno, hementxe bigarren partiduko irabazleakin, Larraitz, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, ze buelta partiduri Larraitz. 12 eta 4 galtzen, eta azkenin 17, eta azkeniko tantoa zure alde. Nola ikusizu kantxan barrutik? Hasiera oso zaila, hasieratik oso gorrasia, 13, eta, bueno, gero asko aurreatu zait, baina, bueno, ez dut esperantzi galdu, eta nik uste hori izan dela gakoa. Ba, ikusi dugu, ez dakit nola zinetan, 15 eta 9 uste dut, amaiur erabat bete dela. Eta zu fitxikoki, hogeiko zinela, eta segi, eta azkenin tantuk zure aldera hori dire. Eta azkeneko tantuk, 3 saketik egin duzu? Ba, 2 behintza bai, eta, bueno, ikusi dut, behak denbora guztiak eskatu ditula, eta orduan nik apretsatu dut, ba, naizan nire nekatu egon, ba, segitzen, eta, hoi, ondo. Hola, Raitz, premia ondila zuretzako. Bai, oso pozik, eta, bueno, lehen urtean ezin izan kuartosetan nola eliminatu ditzen, eta aurten finala iristia eta irazia, pues, oso pozgarria. Aitzen gila, Raitz, baina hemendik aurrera nola planteatzen dauda? Gogorra? Bueno, bihar beste final baka eta inorakoa, eta, bueno, gero beste txapelketa batzuk, Hernanikoa, eta guain nola dena batzen, bai, badaude, eta hasi partiduak egongo dira. Aitzen gila, Raitz, segi pilotan jokatzen, zorionak eta hurrengo urtera arte. Eskerrik asko.
Bueno, eta momentatetik bertzera, hirugarren partiduri, sarrera emanen dugu. Bai. Joseba, hirugarren partido da onko. Bai. Arratxalde agarra godie. Kadete maila. Kadete mailako partidua, gaztetxoak. Eta Gerriko Gorriakin, Aiuru Artemendia, aurrera pilota eskolakoa, Leitzarra, 15 urte eta bat talaroita bost neurtzen du Joseba. Ederra mutila, bai hoxe. Eta Gerriko Urdinakin, abantzu zestoatik, zeztuku, Julen Urrestila. Sakea Jose Luis Tainta botadu, haure mutila hundila bai, bat talaroi neurtzen du. Terran bezala txapa botadu, Jose Luis Taintak. Ez du ikusi koloria? Urdin ateri da Joseba, bai, urdin. Hortxe azkeneko urtra hoxka egin. Eta momentatik bertzera partiduri hasiera eman dute. Normaletan ikustu goian ere jendia betetzen nahi dela, behian ere itxure ederra donek. Miente bolita frontonen. Frontoiera ederki da Joseba. Ulertu dutenez aurtengo udan pintura pixko ezker pareta pintatuko ote duten auzolanian aditu nun, bai. Egiarran pixkoa behar du. Behar du pixko, bai, minimo. Zulo batzuk tapatu eta koloria elegantia herri. Bai, berda berdia. Eta itxura eder hartuko frontoiak. Bai, bixe. Hementxe zestoko mutila, ezkerra. Eta hasiera eman dute partidure, hama behi mutilak. Har partida bat guztun du, laua mote. Harra sakia, erra eman ez. Gainen alda bai, gainen da. Zabaldu. Ongi, aiu. Txezkere zormadiko ederra. Ze tanto egin du. Ezker peto-petua, Ezker peto-peto da bai, Joseba. Ze tanto egin du Julenek, Bai, nahi gabe aurreko partidoko errepikapen bat ikusi dugu. Oan jarriko digute, ja, hemendik aurrera partido ontakoa. Txakera berriz Julen. Bote alauan, luze, pasa. Pasa, bigarren sakia bai. Eman, ikutete pilota Joseba. Bigarren sakia Julenek. Luze, pasa alda abre, barruan. Pasa, eman du paliak. Pasa eman du, bai. Nik erran barta. Nik dudako ikusi dute, Joseba. Erran dizut hasieratik, agar errepikapena, ben atzik ez da ongi ikusten. Ea, eta asmatu ingozun. Asmatu ingozun epaliak. Ea, bai. Ea berriz, Joseba hor. Hortxe, bai. Nik uste marra gainen izan dela. Ni baina nedu da dute? Bai, Joseba? Bai. Bueno, ya ez da dudik, epailik alemando. Hortxe sakera jor. Bana marka jon. Ez da bate protestarik izan, Joseba? Eurek ere garbi ikusi izan dut. Bai. Pilota klasikoa norain. Pilota Joseba aiz politak, Era bat jokatzeko pilotak, Aiz polita. Lauterren aritzeko material logoma, Material era lauterren jokatzeko, bai hoxe. Erra. Ongi aiur. Ezkerrakin zabaldu berriz da. Ederra. Ongi. Txokoan utzi, hor da aiur. Bi paretara, kanpora. Nola luzatu duen ezkerrakin, nahi Julenak? Ongi zabalera, bi esku. Bi aldiz, barkatu bi esku ez, bi aldiz. Oain joko aldatu. Bi eskure bat jo. Txiste erraiz hautzi, Joseba, nire kideari. Bai aprobetxature, Joseba? Bai, ni hortako. San Ferminteko txispeztula galtzen. Ez. Erantzuna. Eskuinez, ezkerra izan da eskuinez. Bau, ikustiko mutilaren eskuinez.
Berriz eskuinez. Ongi. Erki. Aiur ezkerretik ezkerrera. Ongi Urrestila. Emanez. Ugarte mendiak eutxi. Txita luze, Joseba? Bai. Pelota klasiko ikusten dugu. Erki ezkerretik ezkerrera. Ongi. Haze pilotaka da. Aso. Erki, atera du. Partio gogorra, Joseba? Bai. Eskuina bilatu Maita. pixka bat. Ongi Urrestila, errez. Ezkerretik ezkerrera. Erki zabaldu. Eutxi aiurrek aire bila, Urrestila, gantxoa txabazpira. Eharra zen ba? Ederra zen ba. Bina markailun, Joseba. Bai. Nik uste horre partido polita ikusiko dugula. Hasiera behintzat ikainez Bai. etxe nahi da. Bile jota jo, tamaina hartzen pixko bainikan. Bai, ze mutilak, Joseba. 15 urte eta 16 urte. Kriston mutilak ina daude. Hor, igual, YouTubeen ikustetunak ez dute horla nabarituko baina gure ondu den, Mikel. Sakatzera joaten dielek. Bai, men ondotik Eharra pasatzen delegan kriston mutilak ikusten dira. Zizegetu hain zei jaten duten mutile baina. Nik uste, lehen bat izan eltzaria, niok, eltzare gutxi jantara kriston egiten jo. Bai, izan da, atzekit. Zeizai jaten tena. Igual okiro afektatu jo, kamio klimatiko alunak iguala. Klimatiko zan du, Joseba. Hortxe sakera jo. Haze erantzun. Haze erantzun eman, ez, Zukora jeitxi, Ibanez, ongi Urrestilak, ordu, zabalen deja de erra. Ze gatzakin jokatu un tanto, Joseba. Ze gatza. Ezker bizilla dugundikunek, Ezkerrakin hor zabaleko puntara dejada, aiz bolita, Erraz, zabaltzen du pilota mutikunek ezkerrakin, Bai bixe. Ju tanto batzu... Iruna marka du. Zein du pilotekin? Ez dut, guartu. ezagit. Azkenko ateri dutena geixi biltzen zen. Azpitik, naiz guartu ze pilotekin saitzen da. Haze erantzuna, guarte mendiak. Ongi Urrestila, guarte mendia eskuinez. Eman, azpitik. Ongi Urrestila. Errez, Bai. Ederki zabaldu. Hori ederki ikendu, pilota hori zabaldu ezkerretik, Oin ezkerretik Aire. ezkerrera, aire, ederki eutxi. Luzegi. Lauterdiko marra pasatu du. Lauterdiko marra pasatzen du bai. Hoi da, hauek sakian bosa dute pasa, tero jokuan lauterdia. Hoi da, haueia lautikan irua pasagarute falte zitzeko eta ero bostan pasa. Hoi da. Nion jokuan lauterdia. Jokuan lauterdi hori da. Bai. Ze konzentrazioa hartzen duten sakea Bai. horretik. Botea lauan. Edara, sake azpitik, gaizto. Bizi. Ongi ugarte mendia, zer erantzuna. Erori intzaio. Bai. Erori intzaio Urrestilari pilota. Oin bai, Mikel, pilota aldaketa. Oan pilota aldaketa. Aiure bere pilotateko du. Hor kusten dugu erantzuna, zein nahi izan du hor? Urrestila, Joseba? Ez dakit. Nik uste igual aukerako pilota ikusi du. Nik uste igual txokola moztu bezala igual. Pilota ederra zuen, Gui txarra zaten bat, eta matizu zortzi gauza burutan, eta azkenin. Denbora gehiagin pentsatzeko. Bai. Hau izan pilotaiak intuizioz jokator zaten du, eta Hoi da. botea lauin, sake ederra, emanez, ongi Urrestila. Nola erantzuten duten, Hor du arte mendiak eskuinez, eman, ederra, ze pilotaka da. Eta gora, ederra pilotaka da Bai, arte mendian, bizi-bizi, Bizi, direzio ederra, egin. Bira hor kusko du nola hartu natzitik aintzinera. Bizi mutzute bi Lauterdian pilota, Botia laua pasatua, hori pilotaka lauterdikoa. Bai. Ja, seitik erantzuten, 6 erdi, 6.
Manez. Luzegi, Luzegi, bai. Luzegi, bai. Lehen urrestila bi aldiz luze indu. Bai. Baina ikusiko, ber. Ikusko, bai horrek zer erabaki hartzen duen Golin bidekin gilitu da, Nake bai. Baina ikusko. Horrek uste du, Mikel, patrozina horrek, Bai, dena laguntza Laguntza. ongi etortzen da, bai. Dudik gabe. Zarizia botia lauin ugarte mendiak, azpioatikoa, erdi-erdikoa, ongi. Erki erantzun du. Ongi Julen, Gerri erki sartuta. Aior, bosteretik, jaitsi. Julenek jaitsi txokora, gaizto. Ongi ugarte mendia. Aire, txokoan. Iritsita deja, Bertan bere burua dago. saldu du, bere burua saldu, Bai, baita hor dago, Julenek ere. Luzegi. Luzegi antzaio pilota ugarte mendiari. Bai. Hor tikiteka izan dute biek. Tikiteka izan da, ez bat eta ez besteak ez dut asmatu. Ez. Eta azkenean luzegi, hor. Ugarte mendiare, joan nintzaio pilota, joan nintzaio. Lauter den konduzio hili bar da. Ba, ja, lehen komentatzen egin bezala mutila haitza ondia dire, eta ondia eman ikin diote. Eta lauterdiko arrastoa neurtzi ez da erraixezak. Ez. Batez ere aurretik jotzen bazu beti gorako posturan, hor pilotak ies ikin du, errez. Luze. Luzegi. Bai, eta haue bertzi bezala, haue lautik hiru errandu zu ez, Mikel? Bai, Eta baina hor profesionala ere- bezala ikinta sakia. 3 eta 5 marreni sartu urte, pilota, lauan pumpa egin da. Pumpa, hori. Hitz polita da hori. Bai, pumpa. Eta pumpako pelotak ere, Eharra pilota Bai. pumpakoak, bai ise. Hoi motzago, ugarte mendie ies egindakoa, Julenek eherki utzi. Ongi ugarte mendia, ordu Julenek, aukerakoak, antxerdin, zabaldu, badu, eta tanto. Bai, Man indio. man indio, bai, hori xerraman dizun. Katxeden aldia. Duke, aprobetxatuko trago bat ditxeko, Mikel. Ugarte mendia, bai, ur pixko, eta damar dugu. Hor, Mikel, Aholko gaitza. Hori, erraman izun. Deskantzatu, bai, minio, aholkokera ditu inbardia. Dudik gabe, Horrek gaitz ikusten dugu. garrantzitsu da. Bai, gaur importante eguale, bai, uro datia, Bai, Gaur. bera ondila dago, eta gure datia beti importantia da bai. Baina ze garrantzia duen, adinotan gehiago, baina profesionalten ikusten dugu, aukian dagoena kanpotik zer ikusten duen eta nola adierazten dion bere pilotari dabe. Bai. Hori pilotariek aditu inbardu, porque zu gaizara momentun bai, baina tensioni horrekin ez duzu gauzak gu bezala ikusten. Hori da, kanpotik beti gauzak hoik ikusten dire. Bai, Eta aukian badakit dagoena zaila izak nela ere, botatzea. porque erraten den bezala kanpotik erraz ikusten da dena. Hori da, hori bai. Minon, aholku dire eta Zakera urrestila, luze, gaizto, ongi ugarte mendia. Aire joateko errazen bai, Joseba? bai, hoxe erraman izan. Botez jarri da, eta bai probesture, eman dio, Bote zerki, Eman dio, No, airera joateko pilota Bai. gano zuen, Joseba. Igual ez du konfiantzarik. Hor konfiantza gehiago du botera. Gero botez horre edarra eman dio, Botez ere. Frontis erdi jo. Frontis erdi eta hankatara. Eta Eta ugarte mendiak bi pauso atzera mamarrin aurra eramantxo eta... Bai, hor arraute dio. Bai. Nik ikustutena, ezkerra bizile dula mutikunak, Ikaragarri bizila du, bai. Aitzait bizila. Ikustu du jokaldi hori maki izaten dula Eta zabaldu, gorde egiten du golpea zabaldu. bukaera arte, Bai, Bai. zokotik zabalera, Zokotik zalera araxeatzen Bai. mutikunek. Utsin da, sakia honain. erantzuna. Erantzuna, luze alda. Luzegi. Bai, luze. Luzegi, erantzuna. Bai, ja hiru pilota luzegi botatu, Joantzizki ugarte mendire luzegi, bai, irula pilota. Erki sartu du berria horre. Errez, Bai. errezegi. Hoi, Mikel Zerri, aurrelariak o... Aurrelari. Denak aurrelari.
Osa, baina arteko guziak aurria jokatzute ez? Bai, bueno, amaiurrek azti jokatzen bai. du, bai, eta gero infantil mailan jokatzen bi mutilak, ba, baina ikan infantila direnez, naiz aurretik, naiz aztik denin jokatzen te, bai. Jo, bueno, aurrelari postu nahitzide gehien bat. Eharki erantzun du, berriz kantxerdin ezkerrez, eta bain txokola. Bai. Ongi, ezkerretik ezkerrera, ara pilotaka da. Mende eskuinez, dominatzera pasatzeko. Ezin jarriz. Ongi urrestila eskuinez, Oarte mendiak jaitsi berriz ere, hor bai. Aire, eman. Eroritakoa, txokoan dejada, iritsi eta txapara. Bai, hor ikusi dugu, Iritsi eta lehenengo dejada. botean larri, Bai. Zer luzatu eman dio bere gorputzari, eta hor iritsi eta jokaldiken hasi da. Hildo bizi, txapara. Hotxe sakera Oarte mendia, luze egi. Partio bete-beteko da Joseba. Bai, ikustutena, zaila da minon, ez diote tamainik hartzen sakieri, Ez. Zaila da, bakit zaila dela. Bile nahi dutela luze sakatu, gero sake bueltan aukera izateko. Hori da. Eta hor arriskuk hartzen nahi direla ikusten du. Bai, porque ya baituzte lehenbizko sake pasa egina bastante, bai bat eta bertziak ere. Bai. Pero sake falta bat ere, bai, Julenek. Bi pasa eginta. Bai. Doi berriz sakera jur. Boti eman, sakia. Hori bai lauterdiko sakea latza, azte erantzuna Joseba. Eman, eskuin sota manoz. Ongi urrestila atzak. Erkita denbora eman, Jaitsi berriz ere, ze pilotaka da. Tanto latza jokatzen nahi da, bi pilotariak, Barruan alda, gora. Eta aiur ikustut inkomodo. Bai. Naiz eta eharkai dire. Frontoian ezin jarri bezala. Inkomodo ikusten du, bai. Seita behatzi markagailuan. Seita behatzi Julen aurretik. Bai. Eta gaurko partidu denak emezortzea, Mikel, ez? Seniorrak goita bira, Seniorrak goita bira inaunte, bai. Ezkeneko partidu goita bira. Julen sakea botea lauan, ezker paleta unitzkin, aiurrek ezkerrekin eharki utzi ezkerrik ezkerrera. Eman indio horre. Bai. Ongi seitik, ongi. Eman berriz ere. Erra. Eutxi, ezkerretik ezkerrera. Alasai pilotan, Az ezkertzearra. Az ezkertzearra. Barruan. Ezkerrez berriz. Oin txokoti txokora. Ze tanto politik usta garen. Joko ere bat klasiku, nahi, Joseba? Jota jo. Bai, minon ongi, Bai. Pilota erki Zentzu guziekin, Bai. Oin zokora huarte mendien luze, erra pilotaka da. Eutxi eta zabalera atu Julen. Naita. Hortxe aiur, ederra! Bikaina! Nola engainatu du? Eta denbora bain Julenek. Ze pipa eta otatu, Mikel? Ederra jokaldia, biro. Eta mugiture egin Julen, era bat ez duztean harrapatu du. Ederra jokaldia. Hortxe ikusten dugu, aholko ematen. Baita, armailak betik, Mikel? Armailak bete indire? Armailak bete indire bai, goian ere jendi ikusten dugu. Eta giro bikaina frontoian Joseba, giro erra dago. Hor ikusten du berriz jokaldia Joseba. Lau terditik, Teknikoki jokaldia arrontzaila. Bai. Ze ongi egin du.
Ja, bigarren kuadrokoz paretan, jo ezker paretan, Bai, ederra izan du da, Horrek uste, jende pixko dela, Mikel Goiko Bai, goian gradatan. ere jendia juntatu da, bai. Giro ederra frontoian. Pelota giroa zeok, Bai, bai, Joseba. hoixen. Hortxe berriz, ez baiga aspertzen jokalde ikusten. Ez, Ze ongi kolokatu den, eta golpiera bat gordez. bai, Buah, bikaina izan du Ederra, da, bi ederra. pareta. berriz ez zuzenean Joseba. Bai, mengara berriro, Aior sakera. Bikaina sakia, Azpi-azpitik. Bai. Tanto! Ies egina. Suerte handierekin tanto, Joseba. Eta barkamen eskatu dio. Nahikoa zuen, Bai. sake hori eramaten. Bai. Baina, eraman, indarrin atezai eskutik, Bai. eta txapan gain tanto. Hor ikusko dugu, sakia erra zen, Sake ikaragarri polite izan du da sakea. Bizia. Hor, bere burua botaz, Bai. eta suerte handiakin tanto. Bai, eta ja botek ez du pilotak. Ez. Eta bete-beteko partidu Joseba, Marta Bai, Zazpi, Marta bete-beteko Zazpi, partidu da. polita. Eharraz, sakea. Eharra erantzun hori, Eharra. Hau, pilotako klasiko bat izan zaten altzen ez, estoa lehitzan kontra, Bai, bi herri haiz pilota zaliak. Berriz bi Berriz, pareta. berriz. Eharra, iritsi galde, iritsi, hor da Aire. aukerakoa. Bola Eman. txokora, hor da Julen, jaso! zaila zen ba. Berriz bi pareta, hor da, eraman. Aiurre txokora. Tanto gogorra hau. Zabaldu erdian utzi, eta kanpora azkenean aiurre. Lertu eta bi pelota Ai. Joseba. Ze pilotak eramen joan Julenak, Gara arrizko defentsa gertu du Julene, bai. Eta aixen errandu bezala, bi herrien arteko pilotak, pilota partiduk eta pilotarik eta Pilota zaletasuna. Pilota zaletasun Joseba, hori. Pilota zaletasuna. Eharra. bai, eta pilotari onak izan dut lehitzen. Bai. Guain ere, Gu bezala biltzen Abel Barriola, adibidez. Nafarroko herri artekoa nagusi mailan lehitzako irabazi Bai, zuten. labriten ez? Labriten, gero kluben arteko kluben hori da. txapelketa egiten dena Euskal Bai. Herriko urare lehitzak irabaztu. Bai. Tolosako aurreran kontra. Bai. ETB nahi ikon Abelek erraten zula. Bai. A ber, orgulloso. Hombre, normal, nire ondo Bere nintzen. herriko pilotariekin, gustora. Oiz noi Bai, pilotaria, oiz aeru. Bai, kompletua. Bai? Hiru modalidadetan txapela irabazi duena. Horrek, guain Horrez gaurko erraten modalidadeen lauterdinen nola sakatzen zunta, bi paretak eta. Karagarri. Bigarren saki hau, Joseba, Bai. lehenguzko pase indu, arrisketsua bigarren saki hau. Egarki ateri da, Erra. egarki. Ongi aior ezkerrez. Zabaldu urrestilak. Oarte mendia eskuinez, eroritako Erne. Erne. Ederra Nahi eta dejada, botari du? iritsi. Txokora berriz, hor du Uarte mendiak ederra ormadikoa. Bikaina. Ederra Uarte Bai, mendia. bere burua saldu du. Euro saldu bigarren jokaldi Bai. horrekin. Bai. Hotxe errepikapenik, Hor berrizko ikusiko pilota dugu. zaila jaso du. Hor aukerako azunta berriz jokaldi bat du txokarino, zai. Nik uste dut, igual gaizkietea zoila, zabalera botan nahi zuen Bai, dejada, igual bai. Postura horrekin, Igual erdin gelditute zion. bai? Nik uste postura hori, Hoi Bai, esakera, Uarte. Uarte, nire konfiantza guztiekin errakin ziot, Uarte. Uarte mendia. zer Uarte antzuna. erantzuna urrestila. Radio. Jeseus, hotxean Jeseu. esaten zuen bezala. Earki atxik. Bai hoixe. Ederra jaitsitakoa, ongi urrestila. Ezker bolea xokora, ongi urrestila, ordu berriz, aukerako aiora! Ai! Bi pareta Bi erori pareta botan nahi zuen. Gaine baldin zen tanto zen, efektuak imotoria zen, Bai. Hau sartu arte mendia, Bai? hor kusten du, bolea zeharki landu du tantoa. Hor barrura indio pilota. Barrure indio erami eta esku-eskura tortza jo. Jokaldi horitik agarrazun, Efektuak gaina. Bai, ezkerrin jarrita bertzia.
Kontzentratu, eta sakera. Sakera Urrestilla. 12:08, alde polita du. Erra sakia, erra. Erra zen sakia. sake, bai. Bai horixe. Denbora. Ez, tanto zuzenen indezin du. Ezin du, karo. Ba, eskatu indio. Eskatu indi minor ezin du. Oso luis tanta erki, Ai, Tainta adi da eleante. hor. Bai. Askotan hor ez da erraixa, ze Ez. tiempo eta zuk bai esatuzu eta jazta jalego. Claro, esto Trak ez jalego. zuzeuen nien ezin baita Exacto. tiempo eskatu. Bai, Jose Luis, eleante. Bai. Bere arrantzako sariekin, Txipire batzuk garrantzatuko balituzke tarteka, baina pelota garrantzatzen Bai. dizkiko nek, Joseba. Olo beke, txipironak, Bai, gafari bat arraikiko, Bai, izona. kopeko soziedadi. Meka. Taka plantxa biztuta. Bai, jo. Hortuko biltzen gaitu gure. Bai, hortik ez di problemik. Ez hoixe. Sakera Urrestilla, erra sakia, gaizto berriz ere. Bai, Eta bigarrena, Oain saketik asmatzen. bai, eta Ugarte Mendiak denbora tekniko eskatu nahi zuen taktikoa, Bai, ezin. ongi eskatu du, minio ezin du. Saketik ezin baita. Kusko Joaten nahi zeio pixu Bai. batuan, Bikaina saki haure, Bai, erra, ez. Seira arrimatu. Bizi gaina. Ez dakit entzuten emino barrakatako txunda hasi da, Mikel? Hasi duk. Hasi du, oi giru hori. Hortzodek, San Fermin guzitan, erra girua. Sakia Luze, luze alda, luze. luze, bai, luze. Zer antzun nahi Bai. jazun, Zazpitik, Ezkerra zap jarrita, eharra isi Zazpitik, batetzete pilota motikoak, Mira, hor ikusiko da. Nola sartzen duen gerria, Tap. Tak. Gorpuntza laguntzakin. Bai. Hamabosgarrena egiteko sakera. Partida hautsindu bai. Bai. Oantxe No, du bira aurreko Ugarte partidua, Mendiak. Mikel. Bai, Hamabi eta lau. No, hor joan da, Eta hor txin behar du bainero Ugarte Mendia zaratxe itiko zan. Sake azpiazpitik, nahiko indu. Bote, Urrestilla. Zabaldo. Ugarte Mendia eskuinez erki. Zibitzen zaizu Josea, Ugarte Mendia pixko eta arriesgatuko ote du noain? Ba, ez dakit nik zerran, Igual bai. Porque igual oain da arriesgatzeko momentua, nahi zu zerbait egin. Pixko zirte edo zart jokatu barriko Bai. ere. Erorin zai Urrestillari. Egolare bai. Momentu txarra. Igual luzatu bizko partidua. Eta oain ez du Oain atxeden ez du, hartuko? ez. Ez? Ez. Oain zen baukera. Oain ez aldik etxedenik hartu da. Bai. Nien Julen, bai. Julenek eskatu Julen dik eskatu azkenik. du. Bai. Hortxe jendetza, Joseba. Bai. Hortxe. Gure bai, Mikel. Gure bai, ni pixo gordainuk hemenio nire. Hortxe. I kristo mikrofono badu, Joseba? Bai, izona. Nire buru mi hondigu dut. Bai, nik hori, bertzi hau, nola deitzen zeko niri. Ba, hori... Inalambriko ez, nola duka? Mikrofon dinao, zeki. Mikrofonina. Gara, asmatu dukitza baina, Joseba? Mikrofononix. Mikrofononix. Hoi du marka. Hoi du marka. Telebistako filisa, pues iri du mikrofononix. Bi pilotari berriro kantxara. Horreko osto hoi primer planua. Erra mutila. Erra izana. Epaile lanetan, eta atzen xanti, Bai, el marcador. ikustu altxoko beta horreko klipaduna. The clips. The clips. Hori igual marka hau. Hortxe Ugarte Mendia sakera. Eman dio. Neiko Erra. hindu Julenek. Aukerako Ugarte Mendiak. Bi pareta. Ongi Urrestilla, luze eskuinez. Ugarte Mendia, luze jarri, luze alda. Ez, barro, Protesta, bai. Baina bi pelotariak ez dute Dakit, protestatu, Nik uste luze A ber, izan Miguel, dela. ikusiko gu. Mendi ikuste zaila da, atzeko kamaratik. Horian pari no, da? Bai. Seguroski bai. Lauterdeko marra pasatu du bai. Bai, nik uste baiet. Ongi, Jose Aror. Luis, ongi. Erki. Protesta antzeko gixako bat. Luze. Barruan. Ongi Ugarte Mendia. Erra erantzuna. Erra erantzuna. Eskubiak inarri da.
Eskuinekin Eman ere, ere, eman, eh? Bai, bai. Oarte mendia eroritakoa, Erne, eskuinekin, txarra da. eraman. Ordu Oarte mendia, aurrera joateko zen, Bai, Joseba. aire Golea. bilatzeko gol, Bai. Botez berriz. Eroritakoa erne botea. Ederra. Eraman, Julene. Denbora eman gainera. Hor bolea. Ongi Oarte mendia. Botez urrezpila, txokoti txokora. Ongi Oarte mendia, aukerakoa. Bitara, Joseba. Ez, txokora ez. berriz. Ta tanto, eraman. Ies egindakoa. Txokoan txapa! Jokalde inazen, Jokalde erra botatu azten bai. Eta zu gerran duzulik bitara, hemenik atzetik ikusten zen, Gusten zen, Bai. Oain, Bai, hor daba. Zulu gozegona. Bai. Ze defentsa Oarte mendia. Bai. Zabare ies egindakoa, Ahora, larri iritsi da. Txokoan dejade Hori hildo gainin bizita. baldin bazen Erne. Bai, Erne. Erne, bai. Oain bai, denbora. Eta denbora eskatu du. Angel Salaberri ere entzuten nahi da holkuk, Bai. Beti ikasten da, Joseba. Bai. Pilotan beti ikasten da. Ondokuria dituta beti ikasten da. Julenak kantxan zeok, eta bantxo Oarte mendia. Ma bosta marre, Zeinek eskatu dik denbora, Oarte mendia? Oarte mendia, bai. Oarte mendia. Ez dakit. Han, atxago zutitu da Mikel. Zerbait esan dio, orduan esan dio. Agian igual bai. Posibilizi denbora. Tiempo. Hortxe, konzentratu. Saki atetzera, aio. Botia lauan. Ederra, sakia, ederra. Ongi Erantzunare. Zerrez, Luze aiurrek. Ongi Julen ezkerrez. Jokaldi gutxi ikusten nahi gara, Joseba. Bai. Oso joko klasikoa eta eman ez di pilotariak, Txokoti txokora, eman horrere. Ongi Julen, ongi, luze. Ongi Oarte mendia, ordu Julenek. Bi. Txokoan dejada. Ederra. Iritsi eta dejada Oarte mendiak, ederra! Ekaina. Nola ezkutatu dion, Bai. Hor ikusiko. Hor ikusiko Ez dugu. usteko narrapatu da. Ongi botatu nierrez zailetu da, Aiz, Ze hankak, teak, gorde, Tanto. Ederra. Oantxe partidun sartzeko aukera erra du, Bai. Oain tanto pare bat ikimaitu, Bai. bete batin sartuko da. Erne, markagailua. Hor da. Bai. Kunin da Ongi momentatu. Julen. Luze erantzuna. Aiurrek eskuinez, luze jarri. Ongi Julen, ederra. Ordu aukerakoa Julenek, ordu. Zabaldu, ederra. Gainean, Zabalen dejada, engainatu era Bai. bat. Ederra. Tamasei garrana jarri du, Julenek. Erkin du jokaldia, Eta Julen bira dago. Finala irabaztetik. Mira, hor kusko dugu. Eskuinekin jarri. Txak. Bai, eta ja, txokora Ederra. juna zen. Hortxe sakea, Julen. Luze. Luze, barruan, Bai. gaizto, azte sakea. Sakea, zazpira arrimatuta. Azte sakea, Julenek, Bikaina. amazazioarren egiteko. Hor ikusiko Mikel, zazpilan sartu du hori, Bai. Arrimatu, zazpira.
Eta azken tramo honetan saketik asmatzen ari da, Joseba? Ze Julen asmatzen sakia, ari da, ze sakia, Buah, gara izan. Hortxe azken sakera Julen. Txalo modu dukea, Joseba, gara partidua. Oso sakera, luze jarri. Aiurrek eraman, aire joateko ermazun. Ederki zabaldo, ederra. Ongi aiur. Hor aiur, airez. Eta huts eta hori. Bukatu a finala, Mikel. Eskuari pilotariak elkarreri. Bai. Kago, Mikel, nik aipatu hor nizun. Nik oain bertze gauza etzu bat jut, minio. Placer bat berriro zurekin hemen. Bai hoxe. Partekatzea olako pila partidu. Bueno, Julen, Gaztetxo mailako txapelduna, Lesagako Arkupeko txapelketan. Zer moduz? Ondo, bueno. Zorionak. Bai, eskerri asko. Nola ikusizu partidua? Bueno, gorrat, biloke bero honein da neka hoitek, bestik atzelaiek eta hoxeten bozunatzea jogatzen zitean da peloteun behar gehixoan, baina gero hoxe, behar pixeten eka, gero uz batzuk egin ditxi da. Betze irazi eta gusto. Gustora, Julen? Bai. Bueno, kanpotik ikusi du joku erabat klasikoa. Oainekan gaztik zate, ikusten dugu gero eta gehiago ja gaztetan ere, erabat aurrera, aireko jokoa, eta gaur ikusi du lauterdiko aspaldi ikusten genez genuen joku klasikori. Botera, eta bi eskukin pilota errez muituz. Hoxe, biloke atzetik gehien ohituta, eta hoxe, beti laukomarri bilaurez, gehiagi arriska hau epixen nerviosoro bilok, eta zeine faiako, hoxe. Ongi, hor hartuzu partida erditikan goti 9 eta 6 zinetela da hor hartuzu markagailuan aldetxo bat, eta horrek lasaitasuna handien bandizu. Bai, hoxe, hor nervitu gotei eta pixet hor aurra jutei pizan lasaitasuna. Azkeneko momentun saketik asmatu zaunitz.
Uste dut, 12 eta 9tik aurrera da intuzula bidiru tanto zuzenin saketik, 17garren ere saketik intzu, eta hori zaila da, ze hasieran sake falta intzu bi aldiz pasa induzulako. Bai, hoxe, atzeko marra eginda pixet, hoxe, bildurre bai, nuke, baina hoxe, gero pare bat ola sake ateitu pareta eta horre behak faia indituta, niretzako aldi. Aitzon Julen. Bueno, guain mendik aurrera udak ze espero dugu. Urte guztien zehar partida honiz jokatzen txuzue, eskutatik eta ongi? Bai, pixet eskerra egututa, baina uste honetan asko ez dut entrenau, eta orduan hoxe, guain ja gaskir ez dauket, oin zain duen, Oin zain duen Marta, uda nola datorru da? Hoxe, partio morda batzukin, hoxe, entrenaure egin berko dut. Zongi Julen, eskerrik asko etortziagatik, zoriona txapelagatik eta horren urtin berriz etorri. Horiek, gero arte. Bueno, une batetik bertzera hasiera emanen diogu laugarren partiduri, juvenil mailakoa, gazteen mailakoa, Gerriko Gorriakin Enaitz Landa, aurrera Tolosako pilotaria, 18 urte eta bal 80 zentimetro neurtzen duna, eta Gerriko Urdinakin Izkander Torralda, Zornotzarra bera, 18 urte baitare, eta bat eta 72 zentimetro neurtzen du. Sakia Izkanderreri tokatu zaio, Urdin, hain pilota aukeratuko du, eta noetetik bertzera hasiera emanen dugu partiduri. Nire sozioa Joseba txaranakin jotzen gantziu eta bain lagun berria etorri zait, Jose Madariaga, semia pilotan aritzen zaiona eta
Arratsaldeon, Jose. Arratsaldeon bai, Mikel. Bueno, Bueno, lehenbizko aldi hemen, Horixe, lehenbiziko aldia dugu eta kusko dugu, Ze egiten dugu. Ba, partido honak atetzia eta jazta. Partido agarra baldin badea gu lana gutxiko. Horixe. Partido pixko borrokatuko atetzen badia eta peleituak ikuskizuna polita mazatela eta hori da beharrena. Horixe eta bera. Hortxe bi pilotariek elkarri esko emanen diote, eta bantxa hasiko partidua. Bueno, zorten bi pilotariei eta bentxe partida hasiera. Sake Izkander. Botea lauin, egarra sakia. Ies egindakoa tanto. Bat ta huts. Sakez tanto, Sake zitala indu. Azpitik. bai, azpitetan nahiko luzere, joan da. Ezin izan da altxaz, kerpareta jota gero. Hori altxatzeko ongien palmatu behar da. Bat hau. Botia eitza egiten da intzinera, Azpitik sakia. Falta. Falta zandu da, motx. A ber, errepikapenin, hor kusko dugu. Bai, Botia ongi emando. Sakia Azpitik. Eta falta, bai, iruko marra ez du pasatu. Iruko marra ez du pasatu. Bai, ja, gaztetxoen mailan, gazten mailan eta nagusien mailan, sakia Botia lauan imor dute. Falta iruko marra ez baute pasatzen eta pasa bostan. Ja, profesionaltan bezala zaten da lauterdiko txapelketa. Eta gero jokuan zehar pasa lauterdia. Hortxe sakera nahi. Mutikoak afizionatuta nahitz ongiari dire mutiko dire. Txapelketa uniz jokatzen, finala unitz. Hemen esakan ere finala dieta ez pilotaka da. Ederra nahi. Pilotaka da oso ona. Paretan ongi arrimatua eta ezin izan dutu Hor altxatu. ikusten dugu, atztik aintzinera ongi hartzen du. Frontis erdin jo. Gara pilotaka da. Aiz polita. Aitz da. Bita bat landa aintzinetik. Ordua, berte sakia. Hau bai, eraman du. Aire bilar, torralda, ez du asmatu. Eskuinez landa, erki. Azpiti paretara, Ordu aukerakoa. orain gantxoz. Luze jarri. Ongi torralda. Bi pareta ederra. Ze tanto egin duen. Polita. Efektua ondi eman dio, Iduintzun, etzela lietuko frontisera, hor kusten Bai. du errepikapenin. Piskot luzatu barri izan dugu gorputza. Bai, Batetzun, aiz azpitik, ez zula alietu horren bat jentzun. ze efektu eman dio. Azken momentun, alietu eta efektu eman dio. Horita tantua. Erra, bai. Txesakera landa berriz ere. Errandu dugun bezala 18 urte, hauek ja juvenil mailan azkeneko Ah, urtia dute. luzegi. Luze iguen sakia, bai. Bai. Erran bezala juveniltan azkeneko urtia dute, urren urtein ja seniortara pasatuko dire. Salta ondila zaiten da, bueno, Bai, ikusten da Kat- gaia badutela. kategori bat gehiago ja. Ja seniortan, ja Hortengo txapelketan bertan ikusi dugu joan den urtein juvenil mailan txapelketa honetan bertan txapeldun eta txapeldun orde ateri zirenak. Finala ordenetan txapelketa utzi behar izan dutela, eliminatuak izan direlako. Eta hor ikusi duze saltua den, Behin 22-3 urteko jokalari bat agertzen da hemen pilotari bat. Pilotari eman iken dio, eta diferentzia markatzen dute. Erra, nola bukatu du. Bai, hori erratzen genuna. Kategoria honditan, behar bada adinen aurrera joanez, pues hori gutxiko nabaitzen da. Adineko difentzia hori, baina oraindik kadetetan eta nabaritzen da, nahiko nabaritzen da urte baten difentzia. Asko da, urte baten. Bai, urte baten difentzia handia zaten da. Bai, bai. Eta txikitan gehiago. Adibidez ikusten da finaletan gehien gailetzen dienak zaten direla bigarren urteko. Bai. Zaten di excepzionik, eta lehenbiziko urteko gailetzen direnak, baina
gehienin bigarren urteko. Bai. Ikusten duen aitz landak, aixa manejatzen duela intzinko joko hori, Bai, Bi pareta hitz Bai. hongi, oen pasa, oen sakea luzein du, baina luzegi, errez manejatzen da horra intzinen, a ber, bigarren sakia, Aztigotik agarra sakea. ona, eraman, Ordu aukerako ezkerrez, ezkertzearra jo du. ezker polita, Ongi torralda, aukerako berriz ere landak. Oin txokora, pilota erreiz mugitzen nahi da, Ona txokun dejada, Buah. ederra! erra, Ongiz jokatzen ari da, Ahitz ongiz jokatzen ari da landa. irut erdi lauin hortzagon, zabalin eta Guain kusko dejada, errepikapenik, ahitz ongi bota dio dejada. Ordo errepikapenik. A ber, oain kusko Ze dugu. ongi jarrien eta posturakin era bat engainatu digu denari, Bai, lau kuadrotik izan du da. Bai. Xokora, txapan gainera, ahitz ongi, ahitz polita. Tanto ederra. Ederra tantua. Bosta bat. Bai, eta naitz partidu ongi manejatzen nahi da. Bai. Usten zaio konfiantzakin eta ongi ari dela. Hor botia gaina etortzio sakin. Erantzun ona, torraldak, baina nahi, eskuinez, ongi jarri pilota, ongi. Non jarri du baina ere? Nola arrimatu dione? Bai, badaki torralda aintzinare baten ziola aire bila, eta aire jo behar du lekun sartzen dio ezker paretan, ahitz ongi, Lau kuadron ahitz ongi arrimatu dio. Bida hor kusko du errepikapenin. Torralda pauso aintzinare egiten dio, eta honek eharki sartzen dio paretin, perfecto. Bai. Ezin hobe. Perfecto. Baina atxeen aldia eskatu du, Izkanderrek partiduko lehenbizikoa. Uste gehiago izan duela taktikoa. Bai, nik ere uste dut baietz. Marka horin joaten nahi zaio, partidu guainikan gogorra ez doa, Ez, eta guainikan seita bat dire. baina gehiago izan duela taktikoa ratxa utzitzeko. Berore dago frontonin, minon alere gehiago izan du da taktikoa, nire ustez ere. Berize bi pilotariak kantxan eta hori sakera nahitz. Botea lauin, agarra sakia, ze luzie. Baina aukeroko horreiz eskuinez kantxer dien. Ederra pilotaka da. Eta Izkander ere bat defentsan, Erki hori zen nahiko egin du. Hori berriz aukerakoa, txokun dejada. Erami, torraldak, bi pareta, Pareta. ederra! Erra tantua. Eta naiz pilota nahi sari da landa. Bai. Lehenbiziko ikusi dugu nola bota dion txokun, dejada, eta aletu da. Nio gosta zaio lurrera erori da, eta ja gelditu zaio bi paretak iteko aproposa gelditu zaio. Eta eharki probestu du. Aiz egiten du bi pareta, Ahitz ongi landa, bai. Horria bigarrena, Bai, eta efektuka aiza maiten dio. hori da. Zazpita bat eta partidu arrontin hausten ari du hasieratik landak. Bai, berriro badoa landa. Luzegi. Eta frontonera jendia biluin da, gaur ere. Bai, bai. Finalak eta giro egarra dago. Sarrera polita dago, goian ere bada hoien dia. Eta... Ahitz egun polita. Aber, egiten duen Izkanderrek tanto bat hartzen duen sakia, partidun pixkoa sartzeko. Ordu aukerakoa, erdi ez du asmatu, Ez. ordu berriz. Eta guain landa berriz kantxa guztia beratzeko. Era mal.
Hor daukerako landak ezkerrez. Zabaldu, ederra! Ederra! Ze polita! Temanez, Elegante! Ahí tanto polita ezkerrez jarri, kuadratu da hor paretan Mira, hor ondun, nola ematen ikusten biru dugu, pauso atzera, oin aurrera iruterritikan aurrera, eta ezker zehar bikaina. Bai. Naiz landa pilotan haunitz jokatzen ari da. Bai. Haunitz. Bai. Ikusten da, solturakin ikusten zaio mutilari. Bai, kantxa ere bat dominatuz, ikusten zio. Bai. Sakatu ongi, saketik beti dominatzen hasten da. Baina nola jarrian atztik aurrera, zabaldera. Edetu eta bere euro saldu du pixko bat. Ongi landa xokora, hor dizkanderrek, kutsua, alietu. Alietu eta luze jarri eta tanto. Eta Torralda ere bat ezin ikusten dugu, Bai, hori da. Ezin du tantorik egin. Landa mugitzen du pilota. Bai, eta alde kantxan batera eta erdialdi bestzera. ere bat hartu dauka. Bai, moain ikusi dugu nola egin du lehenbiziko zabalera. Eta Torralba ezin. Tanto bat egin barra dauka pilota aldatu eta ber, zerbait posible duen pixko bat, partidun dinamika aldatu pixko bat. Ederra, berriz ere, ongi Torralba bai. Naiz landa ere bat kantxan erdi hartuak, berriz ere non jarri duen. Oain ezkerrez, bi pareta ezkerrez, txapazpira! Txapazpira. Tanto zun, Bai. Usko errepikapenin, jo intzintikan nik bi pareta ipatu dut, apropos azulako hortako, Bai. Mira. Usten du ahitzongi jartzen da, ezkerrez. Ba. Txapazpira joan zaio. Bai, Torralbatzen muitu gare. Oain ikusko dugu, Oain ikusko reakzio txiki bat egiten du. Pilota aldatu eta sakia probesten duen. Eta partidun pixko bat sartu. Honistan ikusten du hori, hartu sakia irulo tantoi, jartzen dire bizpairu tantora, nerbiukera hasten dire, partidu arrontin aldatzen da, sakia luze egin. Pilota aldatu du, pilota beltzuko bate du, boti egual ikta azpitik geixo ibili. Hor lehenbiziko sakia pasa egin du, baina ezker pareta ukitu du litrik. Horre, nola irristen den. Ezker pareta ukitu du likan, irristu inda pilota. Baloa, berriro. Oaingo azpitik, ederra, Ederra sakia, Hor bai. Ederra sakia. Eta bai ibili da pilota lurrin gehiago, Bai. Ez du inungo aukera ikan izan landak pilota hori erauteko. Usko errepikapenin. Aitzongi batzen da sakera. Sakia aitzona. Baina ezker pareta jodulik, erabat gaina etortzen zaio segida. Torralba berriz ere sakera. Labin botia, edarra sakia aurrera. Ongi landa. Aurrera bila, ederra! Erami! Ederra sarko, ederra! Polita. Sake erresto aiz polita, eta aitzongi probestu du. Eta bain sakia probesten ari da, Jose, Bai. Azpiko diru tantotan, azpiti sakatzen ari da, eta hor aitzongi ganda bila, Lehenbiziko kuadron arrautu du, enaitz aietu da lehenbiziko botin, ezin izan da txato. Eta nire ustez hori imarra dauka. Aukera bandi madu sake hon ateri eta errematatzeko aukera bandi madu. Bai, pilota luzia zaio komeni. Hori ba. Enaitz segidun pasatzen zaio dominatzera. Ikusten da, naiz landa gainentzen da, pelote honta gainentzen da. Bai. Eta orduan, probestuara dauka hau. Oain sakia luze, ongi eta berriz ere aintzinera, hor du ederra. Aitzer ongi, eraman. Hor du aukerakoa, kantxa guzia beretzeko golea. Tanto, erami, iritsiko alda, Oso ongi bain Torralba, Eta bain deskanso eskatuko du landa. Eta bain deskanso eskatu du landak.
Ahitz ongi, hor kustu repetizioni, Jose? Kantxe guztia beretzko zu. Ez du bolea erabat azpitik jo, ez du txikitu. Ez, minio eman dio pixko bat, luze eman dio, eta ezin izan du eraman, landak. Bai. Bueno, partiduko bigarren deskantzua. Bai, boingoa landak eskatu du. Ja, partidua... Partida erdila egin dugu. Erdira hurbiltzen nahi da ja. 9-5. Oen regaltze polita egin du Torralbak, Bai, eiz polita. 9-1 aintzinera sake rematin asmatzen ari da. Hori da. Saki hartu dulikan, bere saki aprobetxatzen nahi da. Eta ze diferentzia zaten den pilotak egin, Jose? Eti erratzen duguna, pilota batetik bertzera, bakotxori ze komen izaion, Bai. partidua markatzen aldo honitz. Ematen du ez minon, pilota dena borobila dire, minon, ez Ez berdina. dire igualak, Ez berdina. Batzuk, Kriston difentzia zaten da batiko ezkera. batzuk karra gehiago dutela, bertzik azpitik gehiago biltzen dira, bertzik botia gehiago dutela. Botia gehiago. Eta bakotxak, segun zer sartzen zeion eskun ongi, segun eguna. Exactamente. Zakne mila gauza Mundu bat pilotak. da, mundu bat. Bai. Eta baina argita garbi ikusten ari gara, naiz landa bere pilotakin ahitz komodo ari zen. Pilota aldatu dio, eta baina sake errestu ezin kenduz, eta Torralba asmatzen. Berriz ere, arra sake berriz ere. Ongi landa, berriz aintzinera. Baina xokun, baina erresi agautu nitsi dio. zaio, eta txapala! Txapala! Berare jokalditen hasia eta txapala. Azken momentura arte golpia gordena izan dio. Hor kusten du era xaliatu dela, golpia gordena azken momentu arte. Xokora indio mi asmatu dio, Bai. Raiza. Eta... Nio gero txapara bota du. 6. Bai, eta partidun Torralba arrontin rentzat. sartzen ari da Torralba baina. 9 eta 6 dire. Hurbiltzen ari zaio. Oie, Torralba berriz sakera. Ederra sakia baina ere, ederra. Nahiko egin du, berriz aintzinera, hor du aukerakoa. Alietuko zio, luze, pasa. Ba, eta luzegi. Zegi, hori da. Luzegi. A ver, errepikapenin. A ver. Bai. Bai, lauterri pasatu indu. Eta 7. tantua, Eta 7. tanto. Torralbarentzat. Eta ikusten dugu baina, ze difentzia pilotakin, Pilota azpitik gehiago ibiltzen da, hori astuna da. gumaten du, karga gehigoko pilota ematen Zinerat du. kanpora. Hogei kanpora joan zaio. Eske hildo biziari da. Bai. Sake erresto guzitan asmatu naizi. Horre naitzek erantzun eskuinekin ez du ongi sartu, zabalera atezio. Eta Gero gero aintzinera joan da, eta Torralba seiatu da zabalin ustia, Eta txapa. txapara joan zaio. marra erdi jo du. Marra erdien horixe. Bai, joezantzako ere laguntza ondila da marra hau segurrezkoa da. Orduan soinu egiten du hor. Bai. 10 eta 7. Horren pilota aldatuko zuen berriz ere. Sakia berreskuratu du. Enaiz landak. Berriz ere bere pilotakin. Horixe. Eharra sakia, Erra sakia. Luze. Hor kusko du errepikapenin. Bai. Bortzeko marra nondun eman du botia, eta sake hori zazpino joaten da. Hor kustu bortzeko marra nondun, 6 terdi, 6 pasata sartu Ona ziarka. izan du da, ikusi da Ryan aurrin eman dula botia, eta gero ja 7 sartu da. Berriz ere, luze, Hori, hau luzegi. hau luzegi izan du da. Bai. Justu bi pilotaria berukin sufritzen nahi direla. Bai, bero dago, frontonin bero dago. Egin juzte bi deskanso, ura pixkoa edaten ikusitugu. Bino, bero dago, bai. Guai sake azpidotik, eharra haure. Ongi Torralba. Airez joateko eharra zuen. Guain bai airez. Gantxo ederra, Torralba, alietu! Hor fronton guztia beretzeko ederra! Kontuz Torralba! Kontuz Torralba eta paretakin golpi hartu du.
Paretakin golpi hartu du ezker paretan, Belaunakin. Hala ematen du bai. Lurrin geratu da. Ikusten da min hartu dula. Bai, nik uste golpia zartu Belaunin dela. ematen du ez, golpia dula. Bai, nik uste golpia zartu dela. Baina itxu inoan da ezker paretan bila. Bai. Pilota hitz zaila zen. Boleak da fuerte mandi boleari. Sartu du paretara. Altxatzen da. Altxatu da. Hor kusko da errepikapenin. Ze veloziadetan joan den paretara. Bai. Bolea hitzon azandu da. Bira hor. Bai, eta hor golpe handi hartu du, Bai. Ezkerko Bai. Belaunin. Bolea hitz polita izan du da. Eta joan da itxuin minon hitz zaila zen. Bai. Hortxe berriz errepikapenin nola joan den. Eta lauko marrako ordu hortan ze golpi hartu duen Bai. ezkerko Belaunin. Bai. Bueno, hemen dugu berriz ere Bai, berriz naiz ere landa, Sakira A ber. badoa. Torrala Belaunko golpi hori ez duen dios ere, eta segitzen dugun denak igual. Altxatu du. Ze ongi berriz ere ezker paretara. Nahiko indu berriz aire joatuko ederrazun hori. Botera, bi pareta ederra, ederra! Ederra bi pareta. Eta hitz erreixi iten du jokaldi hori, Bai. Badu hirugarren aia. Bai. Ez zuen inungo aukerarikan pilota hortara jetzeko. Hor kusko du, nik aipatut hau irrera bateko onazula, botez jarri da, Hori. eta perfecto indu, Hiru kuadrontze golikan. Aitzongi jokaldia. Hain Torralba denbora hartuko du. Berriro descanso. Bai, Torralbak eskatu du bigarrena. Partidua badua aurrera eta ja nekiaren abaitzen hasitzen da. Mira, hor kusten duen aitz landa, toalla burutik beti jarrita. Bai, bai. Hori aurretik baudiela markadorin, Baina bero Bai. aitz handia dago. Sufritzen kusten dugu. Bai. Freskatzen pixko bat, bere burua. Bai. Berriz ere, bedetzi eta zazpi jarri zaio aiztin. Ixe, bedetzi eta zazpi uste dut. Bai, bedetzi eta Saki hartu zazpi. dut eta berriz eta kada iken nahi da landa bai. Hori da, urbilu zaio minon, berriro ere pilota hartu dulikan landak, Usten dugu ze importantia den berriro Sakia. ere joan zaio. Amairura joan zaio. Amairu eta zazpi dire. Oraintxe bertan. Sakin garrantziak uste Ba, dira. ezin erran duguna. Sakia haitz importantia da. Bakotxak bere pilotakin min egiten nahi da. Guain, naiz landa berriro Sakia ateratzera. Eta iduitzen zila partioak hautzera joanen dela landa. Mairu eta zazpila, eharra Sakia, eharra, ungi Torralba erantzuna. Botez ezkerrakin ezkertzearra, terori intzaira. Torralbare. Amalaugarrena. Malaugarrena landantzat. Torralba baina ezin ikusten dugu pixko bat. Aber berriro Saki hartu behar du. tanto bat inta berriro Saki hartzen handun. Saki hartu behar du derrigorrez Saki Torralba. hartu eta Lehen bailan. gauzden bertze tanto batzuk iteko, pixko berdintzeko partidua. Landa luze. Aietzen da, gainin da. Hor da aukerakoa, txokoti txokora ederra. Eman dio ezkerrez, Bai.
Ikusten zaio, Torralbari ikusten zaio pixko bat, Neki ere bai. neki eta etxitzen hasi ote den pixko bat, geditu da hor lurrin momento Bai. batin. Hor kustur errepikapenin, Zabalera bihali du posturakin, tero xokotitxoko. Bai. Garra eman dio. Kontutan hartu gara, zemateko eman dion bigarren botia lauko arro nindu, Bai. Eta txapan gainin jota. Kriston velozia eman dio pilotari. Ikusten dugu paperakin eta izerdia lehortzen nahi dire. Bai, gauza importanti dire hori. Bai. Irrisakon badu eziteko. Hori da. Bai. Eta hor doa berriro. Landa sakera. Garra sake bain ere. Torralba nahiko egin du. Hor, ez du asmater ezkerparetan sartzen jo, nahiko zandu da. Eta arronta ateri da partidotik bain, Izkander, Bai. Landak beri hortan segitzen du. Igual. Torralba ikusten da partidun lehen zin bezala ezinean. Bai, eta landa emezortzitik erot urbilgo. Ba, hori da. Ja, 16 betu eta aurkariak ere hori ikusten du. Berzia ja urbildu dela. Bai, tanto hoxin baradu Izkanderrek saki hartu eta hildo bizi jokatu. Landa sake ederra, ona erantzuna, goitik. Egi paretara landak. Ederra hor, boleaz, bi pareta, ona. Aliat Izkander, ederki. Hor bai. Ederre tantua, polita. Torralbarena. Eskuinez bi paretari ez zaio, behar den dina zabaldu. Errez aliatu da Torralba, hor kusko dugu. Hori da. Eta pixko eta rotu zemanez, ederki sartu paretin, Hor. Gorputzekin lan handia egin du horre. Bai. Alietu. Eta sartu dio paretin ahitz ongi sartu dio eta landak ezin izan du dira hemen. Eta guain tximarra dauka hildo bizi. Guen ikusko dugu, berriro bere pilotakin. Nere pilota ateri du berriz, eta guain hildo bizi jokatu barra dauka. A ver. Torralba sakera, Ederra sakia, ederra luze, eta tanto. kanpora. Eta pilota bonditzez gehi ibiltzen da azkitik, Bai. Masei eta bedetzi. Sakia luzia ederra, Hortz, azpiko kuadron. Sake hona izan du da. Ongi altxatu du, nio kanpora erantzea. Ongi altxatu du, minon. Pixko bat zabaleratu zaio. Eta kanpora botia. Badoa berriro. Ja, Torralba. Botia ederra. Barrenin, sake harra bain ere. Nahiko indu aurrera bilako, ederra! Ederra! Zer remati egin du bere urua lurrera bota. Zaila zen, frontistik egitz urbil. Bai, egitz zaila zen. Mino bere gorputza ikusi dugu ze ongia moldatu duen. Hotxe errepikapenik, Joxe, bira. Joxen. Eta nola joaten dena aurrera. Eta lurrera eroriz. Tanto ederra egin du, Zabalera hitz ongi. Bira hor kusko du berriz. Ahitz zaila zen, hemen kamera lentan beti duinda erraixagoa bine hor, ahitz hau dotortzena pilota gainera. Bira. Nola reagazionatu du. Edarra tanto, ahitz ongi. Amasei tamar, a ver, Torralba. Bertze irulo tanta atentzio. Zaila. Erantzun ederra, Ongi. Keso tamanu ona. Airez, orduen, aitzei jakan txerdia irauzi dio berriz. Bai. Eman dio, gainin alda. Eta tanto, eman iten dio horre. Eman, aukera dulik eman iten dio. Eta direkzioa hitz honakin beti. Beti paretara. Bai. Eta 17garrena. 17garrena, bai. Eta berriz bere pilota atetzen du, pilota honekin ere, Izkanderek atetzen zu pilotekin ere, peloton sartzen direlik, enaiz landak eman iten dio. Bai. Aiza pasatzen da dominatzen. Ikusten da gainentzen dela peloteun.
Enaitze berriz bere pilota atetzen du, eta guantxe egin du azkenko sakea, azpadu pasa egiten. Orduan nahi. Sake ona eta aukerako du partiduak hautzeko. Hortxe du, bi pareta. Hortxe bukatuko du. Ederra. Ederra! Bukara agarra mandia partidu hori. Ederra. Eta konten dago, konten. Bi paretak ezin hobea. Lau intxo partidu, ne? Bai, Aiza manejatzen du jokaldi lau hori. bat ikustigu, bai. Eta 18-10. Partida agarra kusi Partidu dugu. ederra ikusi dugu. Hoize. Bakotxa bere estilun, eroa bere estilun. Bai, bakotxak bere armakin jokatzea etorri da. Holanda gehiago jokua luzatu eta peloteu, bertzik sake remati. Hoize. Eta partida agarra kusi dugu, bai. Bueno, honekin bukaera ematen dugu laugarren partidu hori, elkarrizketa egin arte, eta ja azkeneko gelditzen zigu. Azkeneko gelditzen zaigu. Bueno, hemen nago gaztetxo mailako txapeldunakin, juvenil mailako txapeldunakin, Enaitz Landa, zorionak Enaitz. Asko. Bueno, Enaitz, beroa hundila dago, ikusten zaizu arpegin, pixko bat pasatua. Baina, bueno, nola ikusizu partidua barruti pixko bat? Bueno, hasieran bastante errex, rematen da ondo, baina gero beak sake hartu da mine indit, da beroa, sufritu da. Bai, hoize. Bai, Enaitz, partidu hasieran sakea tokatu zaio berari, bat eta huts hasi da. Bueno, animatzaile bat jozu, Bat eta huts hasi da bera, eta gero bigarren sakitero joan eta falta indo. Zu pilota aldatu zu hor, eta zuzen joan zara 9. tantu ino. Bazirudin partidu ere bat hautsila zagola, eta gero 9 eta 7 jarri zaizu. Momentu hori bastante kritiko izan du da, zer bera sake rematin haunitza asmatzen ari zen. Bai, banekin berak sake hartzen mazon oso peligroso dala. Hoize, sakeek tanto ju naiz, eta gero jani sake hartu dakon, ondo, guztua. Bai, bueno, Enaitz, ez dakit enpresan batekin zerbait solastua duzun, oainekan ez, gaia badago. Ez, oandik ez, egun ematen hori jatzean. Ilusio ingo zizunez? Bai, hoize, hoi beti. Bai. Bueno, pentsatzen dut temporada luzia ari dela izaten. Azkenin hor goian zabiltzatenak partida honiz jokatzen juzue, finalak tare bai, azkenin txapelketak luzik iten dire, oain nola datorru da. Bueno, oain aste honetan partidu esente egitut, eta oain judan beste txapeleta batzuk, Dinastia Etxabe, Hernani, Getari eta horik. Hoixe, bai. Juvenil mailako azken urtia aprobetxatu, urren urtin ja senior mailan hor ja berriz maila igotzen delako, Aurten ikusi dugu aurrek urteko juvenil mailako txapeldunak final laurdenetan utzi behar izan dutela, senior mailan txapelketa kanporatu ituztelako. Eta bueno, zorteriko bena, eskerrik asko etortziagatik eta urren urtera arte. Eskerrik asko zuei.
Bueno, eta momentu batetik bertzera hasiera eman dio azkenko partidure. Senior mailako finala, alde batetik Gerriko Horreiekin Iker Izagirre, Lazkaboko pilota eskolan jokatzen duna, 19 urtetu eta bat eta 75 zentimetro. Eta Gerriko Urdinakin, Enaitzan so, Burladako pilota eskolakoa, Zugarralde, 28 urte eta bat 76 zentimetro. Hauen txapelketa partida honiz lesakan ikusteko aukera zandu dugu. Eta ikusi dugu semifinala ikusi genitulik, errango nun, finala erratetzeko aukera ondila bada. Bi pilotariek igualtsu direlako. Bai, Eizagirre da pilotari bat aiz bizila, aiza mugitzen da frontoni, alde batera eta bertzera, eta aiz bizila eta azkarra da. Ezkerra irea aitzona du. Ezkerra irea aukera dulikan aitzona du, sartzen da aitzongi. Bi aldetara, nahi txokora eta nahi zabalera aiza mugitzen du pilota ezkerra irez. Dominatzen du bi aldetara, aitzongi. Eta bertzaldetik dugu Herriko Urdinakin Enaitzan so, ja zizenatu mailan haunitza ditutako izena, 28 urte batzu, eta pilotari aitzi ina. Esperientzia handiko pilotaria, eta aitzi ina dugun pilotaria, orduan, baita aurreko partidun ikusi genuen igual Eizagirre pixkot partidutik ateri zula, kontrailua, baina gaur hori... Ez zaitu ditzen lortuko duenek Ansokin. Igual ez da isa gertatuko. Anso baitu esperientzia handia. Bueno, hasiko daia partidua, hasi da. Saki Izagirre, ezpiazpitik eta ongi Anso, Hor kusten du, hasieratik aire bila. Ez du asmatu. Eta errandakoa, nahi Ansok esperientzia handia du, eta segidun hartzen du kantxe erdia. Eta hortik hasten da manejatzen. Eitz ongi defensan. Emanez hasi da Anso, Bai. Ongi Izagirre aukerako dor Ansok. Izagirre defensan. Defensare ikare garrizko defensa dauka. Bi pilotaria defensa handi jote, eta ez dira ustalik, horregatik errango nun partida iz berdin joatetzko aukera bazela. Ordo Ansok, bi pareta ederra. Pareta Erkak auto du. Azken momentu arte gorde dio, eta azken momentu nahi itzongin dio bi pareta. Hor, errepikapen ezin izan du ikusi arazo bat zandu delkoz. Zgeni zuzenin ez da erraxa, partidua grabatu eta errepikapena eta kuadratzia. Oain konponduko du hori. No, bueno, bai, lehenbizko tantoa ikusi da aiz karakteristikoa partidua hau izaten alden. Aiz gogorra, Bai, bai. bile defentsan ongi, bilek eman ongi. Sakera Anso, semifinaltan haunitza zertuzun saketik Ansok. Bai. Saki azpiazpitik aitzon egiten du, sake mira, ona. ze sakia. Eraman. Baino bigarren botien. Hori da. Ja bigarren botia inazun. Hor kusku errepikapenin. Ezker pareta jo eta segidun erori da. Erori zaio segidu, pilota. Hortxe. Bai, eta hortikan Bai.
Bigarren botin izan Bigarren du, bai. botin izan du da garbi. Ez dire panintzako pilota erraixak zaten, Ez, segidu niken dulako Erneo Marriko momentuak dire. Berriro badoa. naiz, eta gaur lemizko Alzo. saketik ikusi dugu Aitzongi, eta final erditan erola sakatu zuen, Bai, Mina bai. ondile intzun saketik. Aitzongi bat da, veloziadadin. Hortxe guain ere sakia erra, Sakia hitzona berriro. Mira, hor kustu errepikapeni nola egaten den abieduran, moti aintzinera aixe egiten du. Bai. Gero gorputz guztia probestuz. Aitzongi sartzen du paretin, ezker pareta Bai, jotzin arront eroitzen da. Zer pareta ukitu dulikan arront ero bat erori da pilota. Bai. Ezin izan du beramen. Iruta huts. Tanso minetean hasi da, saketikan. Bai, final erditan haunit sakatu zuen, eta gaur Bai. ere igual ikusten nahi gara. Ikusten dugu Izagirre bere denbora hartzen dula. Pilota Bai. eman aintzintikan. Hori semifinalin ere ikusi genuen. Ederra sakia berriz ere. Egarra erantzuna. Antso bolea bila, ongi. Berriz ere boleaz. Piloteria maten hasi da Antso, Aurrera barrenera indio eta horrezin. Eizagirren tantua, hor pilotak barrenera indio pixko bat front ezker paret aldera. Bai, hor Izagirrek Ta- eman indio. Bai, Igual efekto pixko bat ere bai. Bai, ikusten Ta era bai joan efektu zen batzula barrenera. pilota horrek. Eta joan zaio ezker aldera eta ezin izan dugu. Ansok ezin izan du deramen. eta behar baina Izagirre sake remati nola ikusten dugun, zeren txapelketa guzien mina ondila egin du sake remati. Hori da. Ezkerra iri ez bazaio kentzen, Bai, aixa bukatzen dut errandu tanto. du mazala abildadea ondila dauka. Airez. Eta bai xokun, bai gantxoz. Aitzongi bukatzen du tantua. Baina arte pilota berdinak inokatzen nahi dire. Zuta aldatu, Izagirre sakia ona da. Ansok, ederra erantzuna, goi-goiko losan. Izagirrek ezkerrez ondila eman dio kanpora. Kanpora. Ez dio etekin handirik ateri bere sakiri. Eta baina nahiz pilota aldatzera. Zagirrek eta guain Antso berriro bere pilota tetzera. Pilota teko du. Bat eta lau. Sakia berriro Antsontzat. Bai, eta baina arteko partiduk 18 jokatu diren, hau ja senior mailako ja 22 zanen du. Bai, hau goita bira. Orduan, partidua Azkeneko partidua. Partido luzatzen bada, kusko du fisikukera eragin handia zanen du, Bai. Gero haitz handia dago, eta hor kusko du, kanponatu guztien ikusi dugu, Antsoa haitzongi modatzen dela, Fisikoki haitz fuerte dago, erantzun ona, Padretin sartzen zaio, alere eman indio, Izagirrek aukerakoa, bi pareta bota dio, aletko da, Alietu. eta ongi, ezkerrez txokoti txokora, ongi Antso, atzera torri bat, Izagirrek. Ederki sartu du paretin, ederki. Hor daia irebila, bolea txokora. Antso txokoti txokora emanez. Aukerako du Antsok, ez du buruztu. Bilek ere nahiko lankin ja. Azkeni zabaletik zabalera, gogorra, nahiko egin du Antso. Txokora moztu, ongi Antso, tanto gogorra, Aiz gorra. Txokun, solastu duguna, ederra! Ederra. Ezin hobe. Edozein profesionale firmatuko zuen remati izan du da hori. Bai gizona. Ze ongi utzi duen Txokun. Aber ikusten aldugun errepikapena hor. Bira, nola intun bi pauso atzera, tero gorputzakin bota du, gorputz guztiak. Ta, Matematiko ezan du da. utzi du txapan gainin, Hila utzi du. hile Bai, utzi bai. du. Aitz ongi. Antso ez da muiture. Tanto aia arrontin gogortua zen, Bai, eta errematea harra indu, aiz polita. Remati. Bi eta lau,
Eta sakia Eizagirrentzat. Izagirre sakera. Sakia hitzona da. Eta tanto. Tanto. Saketikan tanto. Ezker pereta jota segidun beti eroiza joan, Bai, sori. bai. Zin izan da altxatu. Ezker paretu ukitu gulikan, beti erori da pilota, eta ezin izan du eraman. 3 eta 4. Justu Izagirre bere denbora hartzen dula sakatzko, ez du prisekin hartzen. Eta final erditan horrekin pixko bat jokatuz, azkenin final erdi aterintzun. Bai, gosta zaion atetzia, minon azkein aterintzun. Eta bain sakia motza gi. Sakia sobera motxa. Katsa hundila, iruta laukin. Akatsa hundila, bai. Hor kusten dugu frontesen ahitzaiz beti inodula. Bai. Ja, eskutik aterez daiolik ikustia segidun Bai, pilotori etzela pasatu. horrek etzuntzula pasatu. Sake falta araxe egin du. Sake falta, bai. Eta baina enaitzan sok pilota berdina teko du. Pilota berdinekin jokatzea erabaki du. Bitartin hemen ari gara ikusten, Gaztetxo mailan finala jokatu duten 2 mutilak elkarren ondun. Eben gurasukin, pintxo baianez, ze gauz polita den hori. Bai, motela, iz polita. Azkenin txiki-txikitik elkarren kontra aritzen dire. Pilotak duen gauztikan politan areteikan bat. Dudik gabe, txiki-txikitik elkarren kontra aritzen dire. Aurkariak elkarri ikustia gero horrela. Baina gero kantxatik kanpo laguna hundila zaten dire normali. Hori da. Hala bihar den bazala gainera. Bai, hori da. Eta guain ikusi dugu, Anson 6. tantua. Antzu ikusten dugu behe partioa aitzongi jokatzen nahi dela. Izagirre jokatu dio, pixko bat hankatara eta ezin izan du, goiko koltsoira bota du. Ikusten nahi garena da, Antso bere partioa aitzongi jokatzen nahi dela. Bere lana Bai. aitzongi egiten, utxikin Bai. gabe. Hori da. Opari aiz gutxi egiten duen mutikoa da. Bai, hori da. Eta berari tanto sartu inbartza jo. Bai. Bai, defentsa handiko pilotaria da. Izagirre bai, bilek ere defentsa handiko bide. Antso, ja, eginago dago. Urtea unitz partido mota Hori jokatzen. da, esperientziare gehiago daukan pilotaria. Izagirre Aurten pasatua. Aurten pasatua da. Eta hori betire nabaritu iten da, pixko bat. Oan sakia luzegia ateri duen aitzek. Hori da. Ordua berriro, Anso sakia Bigarren tertzera. sakia zanen du hau. A ber. Sakia ederra, Gaurrera unitz sakatzen nahi da. Erantzuna Ona, hitzon nagoiko ona. losan. Antso Zabalera ez du ongi gozatu. Aitzongi hori Izagirre, eta oantxe du aukera. Hoxe du bere postura gustokuna, txokun ederra. Erra. Era baten gaintu du. Atzetikan aurrera joan da. Eta Aitzongi azken momentu xokun utzi du. Ederra tantua. Hor kusten du atzik, aintzinean nola iban den. Hori da. Enaitz ez da biturein, Ez. ustezun ezkerpelete ziola joko igual. Igual Zabalera botako tezion Bai, ezker igual. zeharra. Orduan ez da biture. Ez da biturein. Eta Izagirre xokun Aitzongi utzi dio. Eta Izagirrek hor kusten dugu lehen aipatu duguna.
arrisko aitza handia du, ezkerrakin hartzen du. Bai. Agarra Sakia, aitz ongian so, baduia aurrera bila, etzaio ongiateri, Xokun utzi, ordan, aletu, zabal guztia beretzko du, ze defensan sok! Ze pilotak eramat jo. Eta hor dago, berriz Eta guain berriz ere airez, Xokun, guain erreixo aletko da, berriz ez zabala, ezin kendu, guain jansok berak aukerakoa, ez du asmatu. Tanto ikaragarri gogorran sontzako, Boleaka da polita. Guain aintzinera, Xokore emanez, gainin da horire. Orduan sok, ederra, ongi Izagirre, erkian so, Izagirre goiko posturati berriz emanez ezkerrez. Tanto ikaragarri gogorra. Tanto gogorra doa, Utxina zabalera, ongi Anso, aitz ongi. Ze bolea eman dion. Eta Izagirre aitz nekatua dago ja, Bai, ikusten zaio aiz nekatua. Ansok bi pareta, ederra! Ze bi pareta. Eta zuzenin silara bai Izagirre. Hori da, ikusi du Izagirre aiz nekatu zagoela, eta lautikan bi pareta bota dio aitzongi, ez da muiture Izagirre. Eta segidun eserlekura joan daia Izagirre. Aiz polita tantua. Eta hor kusi dugu Anson fisikoa, Bai, Antso... Ze pilotak eramitun, eta gero tantuak hautzeko alere zandu du garbi ze imartzu. Mira hor kusten txu ze pilotak eramitun. Xokun, baina altxatu, zabalin pasatutako pilota eraundu, arron pasatua. Bai, ikusi dugu tantun lemezegin defentzia tokatu zaio, pilota batzuk aiz zailak eramantxu. Eta gero berak aukera zandu dulikan pixkot gogortu du tantua, eta ondarrin berak akautu bi paretakin. Eta Izagirrek akautu du Tantua lertu akautu du. aiz nekatua, eta segidun esertzera joan da. Bai, eta guain ikusten dugu hor ezin buelta emanez. Guain ikusko dugu, eraginik zaten aldun tantunek partidunetan, zertik tantu gogorra zandu aiz. Ikusten dugu Antsoia hemen dago kantxan. Bai, Antso pixot kanpora ateri da, ez pixot hartzera, urtra bat indun jo, segidun bueltatu da. Hor kustu, Izagirre kostatzen gehiago, jarrita. Jo, bueno, ja buelta eman dio. Eta beti erratzen duna, tanto gogorroken ondotik, ja behin partidu erditxora alietzen nahi delik, deskansotik bueltan joaten aldire, tantu motzak hauniztan joaten dire. Bai. Hor putza pixko bat tensione hori galdu iten du, eta hor joaten aldire tanto agudo samar. Hemen ikusten dugu gibelkaldin Antso, bere gorputza aktibatzen. Ikusten zaio pilotaria eginegu dagoela. Bai, gauzoia dena ja kontutan hartzen txula. Nahi gabeia bera badaki zer den. Bera badaki hori. Inork errangabeten ja badaki zer den. Horrekin jokatzen du. Kantxerare lehen otikan ateri da. Bera pres. Bai, aktibazioa egin du, saskira joan da, pilota hartu du. Pilotan hasitzeko, eta bestia, pues, denbora pasatzen. Bai, hor kusten du, ari dela lurra idortzen ere bainik. Bai, azkenin izerdia unitz botatzen da, putza hondiek iten dire eta arriskutxo bihurtzen da. Hori da. Eman Izagirre pilotan sori eta baduzi berriz ere. Zazpita lau, Antso aurretikan. Eta partiun tanto egarrak usten ari gara, Azkeniko egarra zandu da. Saki ikaragarria, zer erantzuna. Orduan sok aukerakoa. Xokun gaizki utzi du, Arrosamar. Ale arrimatu intzaio, oain berriz aukerakoa, oain eman indio. Ze ongi Izagirre. Aipatu dugu igual gorputza pixko bat moteldu beltatuko zelan, ez da lazatzen ari, Ze dejada, urrundi. Dejada, itzongi. Aurrera berandu. Eta txapa azkenin Antso. Duda egin du, bi pareta jo do zer egin eta... Igual, bai. Txapara joan zaio eta nik
uste hori ez zuen bi paretak, berti pilotan direkzio hori, Bai, golpe rarua zandu da. golpe raro samarra zandu da, bai. Arront, zeharka hartu du pilota, hor kusko du berriz. Bera Xokun, onduntzuli. xokun nahi ote zuen, Ez dakit, hor arront zeharka hartu du. hori da, Igual bi pareta joan nahi zunen, arront eroi zaio. arront eroitzaio be, era bat eroitzaio. Eta bueno, partio arrongo horra, bosta Bai, zazpi. bai. Oain partido hauniz gelditzen da hemen. Bi motibo garronton gehi dire pilotan. Zazpi eta bost, eta sakera Izagirre. Sake ederra. Aitz ongi Anso, badoia intzinera bila. Xokun utzi du hor da Anso, Alietu, barrenin alda. Bai, bai. Alietu, Oain bi pareta, ederra, horratera bai Alietu. Anso. Alietu eta ezker paretan Alietu. aitz ongi jarri du. Berizte kantxan erdi hori da, denbora emateko berari. Tanto arrongo horra berizte Ansontzeko. Xokun berriz, hor da, bi pareta. Izagirre Alietu, Ansore bai, ederra! Tanto! Ze tantua! Bile lurri geratu die, bi pilotari Bi lurri, pilota dira lurri. tantua izpolita. Ze Eta pilota, berriz ere ikusi du, ze pilotak psikologikoki. erauntun orain ere Anso. Anso. Eta psikologikoki berriz ere altxa eta segi. Bai. Bertzio bainik Berriz lurrin altxatu dagoelik da. honek altxatu eta segi. Altxatu da, eta orain kantxan rekuperatzen ari da, ikusten dugu. Bira hor kusten dugu tanton errepikapena, bira hor pasatutako pilota bere buru botaz, txapa gainin jarrita tanto. Bai. Ederra tantua. Partidua baduien bazala. Gogorra eta peleitua. Partidua haitz handia ikusten ari gara. Bai. Bi pilotaria dena ematen arrongo gorra, Ez dakiguna agonteko dute bilek zaila horrela zanen da hori, bukatu arte edo bitoko bat eroriko den lehenago. Nik ikusten dut Anso haitz mentalizatua, Bai, jakinez sufritu gara baldin modu, bai. sufrituko dula behar den guztia, eta fisikoz haitz ongi ikusten dute, Bai. oraingoz, Men ondora etortzen direlikan, Hori ikusten zaio, bai. ikusten dut Anso naizta nekatu egon, Eta ikusten da guain ere Izagirre erraten ari da, aintzinin badagola. Eta semifinalin horrela ikusi genuen pixko bat. bai, minon ura lortuzun atetzia, Ura bertzik lortuzun ere atetzia. meretzi urte zituen, eta bueno, baina Anso justu ez dela partitik bate atetzen, gauzak aiz Anso beste garbitu, esperientzia bat dauka. gauzak aiz garbitu. Eta sakea guain, Ansontza. Eta gu gozatzen ari gara, holko tantuk ikustia, gozada Partidu bada. aiz polita doaie. Sakia harra da sakia, arki erantzun du, Ona erantzuna. Botera Anso luze, ongi Bai. jarri du, aitz ongi Izagirre. So bolea zemanez, Olea luze. luze eman. Izagirre intzina bi pareta, Anso aitz ongi ordu Izagirre, boleaz berriz bi pareta. Berriz ere arron tanto horra. Zabaldu. Oin txokora. Luze, barrenin da. Izagirre ezkerra irez, Anso intzinera boleaz. Tanto ikaragarri gogorra haure. Izagirrek idin ezin dela muitxo. Hori da. Izagirre iz nekatu ikustu berriro. Txokun ederki Anso. Erra tantua. Eta Izagirre berriro ere esertzera Izagirre doa. silera doaie. Bai. Aiz nekatu ikusten zaio. Anso berriz hemen gure ondotik pasatzen ari da, Hori eta da. oskuri buelta aizgo ematen dio. Bai, ikusten zaio eginagoa dagoela eta fisikamente hobeki ikusten zaio momentu honetan. Izagirrek ere deskantzukenta rekuperatzen du, ikusten da rekuperatzen duela, minon gero eta gehiago gostatzen ari zaio.
Giro haiz polita dago frontonin, eta okusten nahi naiz gozatzen. Azkenin, hauniztan aipatzen dugu kategorioetan partidu haiz polita ikusten direla bertze mailako pilotari inbidirik gabekuk. Hauniz disfrutatzen da kategoriotako partiduk ikusten. Azkenin da txapelketa bat da, finala bat da, eta pilotariak dena mailera tortzen dire. Bai, eta lehenengo urtin, naiz oroitzen zeda atatan izan ziren finalak, azken bi urtetan, hau hori, San Fermintako asteburun jartzia azierto bat izan du da. Bai. Jendia tortza frontonera gustora, bada besta giro bat aitz sanua, eta... Pilotari gazteoken lagunak eta denak etortzen dire, eta gero hor bana pixkota zerbaitera falduko dute, eta beste pixkotin jente, azkenin gaztik dire, eta San Ferminek urtin behin dire, eta... Ba, eta seguro. Eta finalak disfrutatzeko guna dire, horra talietzea ja lehenero errandu guño. Opari handi da. Hori da. Pero gustatuko zian erratia, txapelketa gaur den egunin afizionatuen mailan gero eta gutxigo antolatzen diren garai honetan, holako txapelketak montatzen direlikan pilotariak erantzuten dutela. Leku guzitikan etortzen dire pilotariak, kategori guzitan, den infantiltik goiti leku guzitik, Bizkaiatik, Gipuzkoatik, Nafarroatik, Arabatik, denak usten dugu. Hori da. Eta kriston suertia da partidua bai doain ikusi alizatzi hemen. Hori da. Bueno, berriro jokuntxugu. Bai, deskansotik bueltan. Izagirre, bolea sartzen da. Antzok usten dugu ritmo ondila sartzen, Oain gero eta gehiago aintzinera, ritmo sartu. Eta txapara joan zaio, tanto zur. Izagirrek zabalera dejada, nio txapara joan zaio. Bai, gainera te bat zaion tanto zuen. Tanto zuen, seguro. Hildo bizi botatu. Bai, hori da. Xokun arrautua zuen. Bai. Atxuetzen mugituare. Eta Marta Bost. Marta Bost, eta oantxe Antzok aukera politu du partidu hau txitzeko. Bai, hori da. Ja lan erditara jetzen. Hori da. Bueno, badoa sakera berriro Antso. Lauin botia, sakia eharra teridu. Resto eharra zabalera, espres. Zabalera. Ze ongi Antzok, zela han indu gorputzekin hor. Eta Antzok berriz aintzinera. Ritmo sartu nahi dio partiduri. Justu Izagirren nekatua dagoela. Eta ritmo ondila sartu nahi dio. Ezkerra irez barrenin. Ordu Antzok. Ze ezkertzearra jo. Ezkertzearra, Gibelka, Izagirre. Horro berriz Antzok. Bi pareta bain, ederra. Neiko egin du Izagirrek, efeitu gintxokora, kuidau. Aietuko alda, aietu eta txapara! Aitz ongi ari da pilotan buitzen oain Antso, Aitz ongi. Bere jokua... Eta kusten dugu Izagirre berriz ere lurrin. Bai. Buelte ezin eman ez bezala dagoela kusten dugu. Bai. Partia arrongo horra daie beretzako. Hori da. Eta uste dut bi deskanso ja galdetu jo estimerak. Bai, hiru izaten juzte eta baini partida unitz falta da. Baini partida unitz falta da, bai. Eta Antso ikusten dugu bere lana agitz ongi egiten. Nik uste dut badakila partidu gogortuzkero beretzako ongi duzaiola. Eta momentu honetan ikusten du bera hobekio dagoela Izagirren. Antzok ni txapelketa guztien idutu zaitena da, naiz atakera ibateko, naiz defensara ibateko, kantxan erdile beti aitzongi irauzia dula. Kriston kolokazioa du kantxan, eta hortikan hasten da dominatzen. Naiz atakin ari delik eta naiz defensan ari delik. Hori esperientzik ere ematen do. Ezkenik partido pilba jokatu.
hori da, esperientziaz beti ere zerbaitako da. Orain demostratzen ari da partidu honetan pixko bat nik uste. Bai, eta final bat da, eta finala aitzongi jokatzen ari da. Opari bat du egina, eskuinekin txapala iban zaion ura, eta gainekun partida ari serio egiten. Hoi esakera Antxo. Egarra sakia baina ere. Egarra intzinera aukerakoa du, txokoti txokora luze. Berriz era intzinera, oain luze. Izagirre bi pareta gainin da. Ongi Izagirre, berriz Antxoa intzinera, txokora. Txokora Izagirrek, Antxoa alietu eta bi pareta ikaragarria. Ikaragarria jokatzen ari da Antxo, burukin. Tantore ibilarazten du Izagirre. Hori da. Eta ja nekatua dulikan. Utsa gutxi. Eta bere jokoa hitzon ginez. Defenditu ardulikan defentu. Eta atakatu ardulikan ere hitzon gitantu bukatzen. Amabita bortz, eta Antxo berriro ere saik ateratzeko prest. Eta ikusi du gainera Izagirrek kasi deskanso bat egiten du, pilota eman aitzintik. Bai, hori da. Tanturo. Eta bain goni Antxo juezari keinu txiki bat indio. A ber, denbora den, bera fizikoke aitz fresko ikusten baita. Eta azkenin partiduare horire bada, fizikoare bada, eta hemen bakotxa bere karta jokatzen hori da, aurkaria mio beke ikusten du fizikamente bere burua, eta orduan. Oain nahiko indu, nahiko inda zabaldu. Oain txokoti txokora luze. Antxo ahitza ongi, oain bi pareta, ederra! Ederra! Antxo ikaragarria jokatzen ari da. Ahitz ongi, Antxo, eta Izagirre... Eta Izagirrek berriro ere deskansua, eserin da. Eta hor kusten du bestiola hueltik ematen, Bai, kriston ritmu sartzen du, Antxo kriston ritmu sartzen nahi da. Antxo ahitz. Partidure ja erditikan goti, eta bero dago, eta dena. Hori da. Pues nik uste ja hirugarren deskansua du, ez? Bai, erregontxe indu paliak gestua lau badituztela gaur. Lau badituztela. Igual berungatik lau garrana jarriko zuten. Ez ziga izkire iduitzen, Bale. Dagon berukin eta jokatzen nahi den ritmon. Ez, ongi da. Deskansua gehiago zati ongi da. Bero ondila dago, eta... Bai, ikusten dugula nahi, ez dela silin jarrire egin. Eta piston sasoia transmititzen nahi da mutiko. Bai. Berriro ikusten dugu kantxan, Izagirre bueltatzeko esperun. Bai. Eta enaitz ikaragarri jokatzen nahi da. Bai. Bere partidua ahitz ongiten nahi da. Hemen ikusten du Iker, kantxan elu da bueltan. Momentu atetik bertzera pilota eman dio eta berriz hasiko dira. Hortxe bai esakera enaitz. 13-5 marka egin eta partida usten nahi da arrontin, Enaitz ahitz ongi jokatzen nahi da.
Azpitik Buah. ederra. Ze txapa gaineko jodun. Pilota horrek ez du ja, boterik ere ez duin. Eharra zandu Kusi Mikel. Errepikapenan bira. Hor pixko tanka Txapan iban zaio. gaini, eta Taka. bira, ez du ja boterik rinen. Arronton ginen. Arrontin pilotera. Pixko zeharka jotako. Izagirren gana alietu urduko ja bi bote emanak zen. Pilota. Bai. Ikustu benaitzek, bueno, ja, 28 urtekin bineon. Hankak, gorputzan postura, giro, denak aitzon egiten txula. Bai. Ez da beso hutsakin aritzen Ez, taleatzen, ez. gorputz guziekin aritzen da. Bai. Ta ja bentaja handi hartutzen. Bai. 14 eta bortz, berak sakia, eta badoa, berriro. Eta ikusita enaitz oparia ez gutxi egitekoa dela, erratzen alda partidon momentu honetan hautsila dagoela. Hori da. Baina Izagirre berak inbardu kriston reazioa, nola patxere saki hartu, da Bai. sake rematin asmatu, Ta jaiz nik- nekatu akusten da. Nik uste arriskatuko duen aurrin zertikan aukeren bat zatekoztan arriskatu beharko du. Ikusten dugu, enaitzek ez diola pilota bat kantxa erdilin uzten. Hori da, hori da. Denak edo paretara, do zabalera jotzen, kebira baina ere, ze pilotaka da, luze. Baina intzinera bila, ordu, egarra du, ederra! Ba, Ederra! Ze polita. Anso perfecto jokatzen nahi da. aiz tanto polita, aiz tanto. Ederra tantua. Bire horkusko errepikapenin ze ezkerka da jodu, luze. Ia, lehenbiziko gibelera, Seino, kriston ezkerka da, eta Gero guen aintzinera jo. nola jotnen aurrera, eta rematatzen duen. bere burua erabat, gantxo. hori, giratuz, Bai, bai. Pixkot, gorpultzera Bai. tortzaio, baina... Bai, ez zaio pilota berak bezaino ongi ateri. Mino okusi du Izagirra aiz gibelintza hola eta moldatu da hitz ongi. Enaitzan so, aitz Bai. buru haunitzki jokatzen ari da final hau. Bai. Txapelketa guztien ikusi du Izagirren joko ere zein den, eta gaur ez dio pilota bat bere arozten ari, Hori da. Izagirre bere joko itxeko. Hori da. Handia pilota ikerrek, Bai. eta hori enaiz sakera berriz ere. Badoa. Anso, berriro sakera. Lauan botiei, eharki ateri du. Ongi Izagirre, sakerra ez du, naintzinera anso, aitz ongi ezkerra irez. Eta luzegi asmatu indu Luzegi, horrikerrek, bai. hildo bizi utzi du pasatzen eta... Gutxigatik Asmatu izan indo. du da, baina pasa hain da. Bai, Bai. oin ikusko Oin du ikusko dugu errepikapeni. errepikapena ikusko dugu bekio. Hor azpiti jo du, Bai. aitz azpitik altura Arro- handi eman dio eta... Arrotu du, hortxe pasatzen. arrotu du eta pilota pasatu inda lauta erditik. 6. tantua beraz. Eta arrontin behartzen Izagirrentzat. tanto hau, Bai, bai, bai. Ja, markagailun difentzia Bai. handia da. Hori da. Eta ikusten Ta- dugu guain pilota, Bai, ez dakila zein beste ateri pilota bat bezala. beresi nahi du. Ja, bueno, hori den esperientzia kontua da, berak ere denbora hartzen du horrekin, oain urtrago bat. Bai, bai, bai. Ez dakit azkenin ez ote du nahiztiko ateri, ibili eta vuelta. Ez diot ongi ulerte pailiri. Alain ote du. Ez dakit bat ere, ez dakit zerran. Oantxe erraten dugu epaili berria ateri dula, beste bat ateri dula. Moteltxi bateko te du? Saker remati ina alizateko Igual hortan seiatuko da, sake remate gehiago. Ikusi dugu momentu txikilin tanta honi ziteko kapaz dela, Bai. hau txapelketan. Ezkerra Nik hiri uste dut horrekin. hortara joanen dela, Alba du, sake remate. Abildadia bere badauka hortako, eta Bai, eta aiz egiten du aintzinera, hori da. Sakia ona du iztun, gainin Dame. hori be, bi pareta hor danso, Hor- kusi hor indio danso. jokaldea, ederra. Meka. Eramildo? Ez, izan. Ez. Ederki antzo, Aitz ongi anso, Segidun hartzen dio, lehenbiziko defenditu du pilota zaila defenditu du, eta gero, ja, luze ezker pareta aukera dio, izan du ederki likan, jarri dio. aitz ongi gibeltu dio, Hor kusko dugu, bi pareta kusi indio, Bai. ez ongi hartzen dio hor, ezker pareta joz, Bai. luze, eharra.
Eta baina Anso pilota berdin ateri du. Oantxe ateri diona Izagirrek. Bai. Txekustu lurre idortzen. Kriston putzuk uzten juztei, zerdi urina daude. Harik eskunez hau. Txapelketa honetan laguntzen duten patrozinadorik ere hortzugu. Gaitz importantia da, denan biharra. Horretik aparte gero frontoiak eta ere uzten juzten herriak eta aipatu nahi nuke. Azkenin dena laguntza beharrelko zolko txapelketa antolatzeko. Eta gaur finala eta dena egun polita zaten nire burua uste errak. Juez egiteko eta gauz duziteko. Bai, noski, holako txapelketa bat antolatzeko gauza uniz biertzatu. Ederki, Antxo, ederki. Ederra Antxua. Eta orain ja ezinean ikusten da Izagirre, Bai, Antxo kustak egigo dela. Bai. Eta nik ikusten dut Izagirre pixko bat Partitik ateria. ez dakit etxitu minon nekatuare bai, Eta enaitz Antxo partio borobila egiten, Lana inbardulik lana, Ahitz ongi. akautu bardulik akautu, dena ongi egiten nahi da mutikoa. Bere lana perfecto egiten nahi da, ahitz ongi. Oie, sakea lau boti eman, sakea luze ederra, berriz aintzine bateko aukera harra du, haingoa xokun ederra. Ahitz ongi. Eta 18garrena, Antxorentzat. 8garrena. Eta azkenko denbora eskatu du Izagirre. Izagirre berriro eserlekura. Eta bere azkeneko denbora agortuko du. Hor kusten dugu saker ematin nola joan den, entzinkun gantxo inazion. Eta baingun gorputzakin zabalera jarri da, eta azkenko momentu xokora nola aldatu. Bai. Arrontin engaintxu du. Bai. Ez du arrisgatu harrikan izan du. Gorputzeken engaintu utzekin ja tanto indio. Hemezortzi eta 6. 18-6 eta nik ez nuke erranen Izagirre gaizkia irenek, Iruditzen zit Antxo aitza honiz jokatzen nahi dela gaur. Aitz partidu kompletu iten nahi da. Guain arte semifinala jokatu zuen zestoako Olaizolan kontra, eta Olaizola kriston txapelketa egitetik heldu zen, Bai. eta semifinaltan etzien diostako aukerik eman. Ez. Eta gaur igual ikusten ari gara. Ikusten ari gara Antxo kriston mailan jokatzen nahi dela. Bai. Aitz ongi hartu dio lauterdiko joku oneri, eta oneri irauztia aitz zaila da. Bai. Hala da bai. Heldu dire berriz ere kantxara. Ikusten du Antxoia hor dago Gibelkaldin esperon, Izagirrera ja bueltatzen dela. Iker heldu da kantxara. Baina, Antxo pilota aldatu du noski, ez dakit zein ate duen berriz. Bai, pilota aldatu dio. Eta badu esakera Antxo, hemendikan egitzen zit hogeita bira joan nahiko dula zuzenik. 18garren tantun dago, egarra sakia luze, berriz aintzinera baduie, gantxua, arietuko alda, arietu da, fronton guztia beretzko du, ederra goiti betiko bolea, ederra. Aitz ongi Antxo. Bere 19garren tantua. Bere 19garrena zandu da. Hori da.
eta Antso errat du burua honitzekin jokatzen ari dela, eta tanto egin dulikan Izagirrek pilota motel ateri du sake rematerako, eta berdinekin jarraitzea pentsatu du, ja Izagirrera arro nekatua da, eta bain sakeko remati ez dio kentzen Izagirrek, eta bera da hortan. Azkenko tantotan bera ari da intzinera joan, eta sake rematen tanto egiten. Ba, ikusi du orain egun ere Aitzongi aurreratu da eta tantu bukatu du Aitzongi. Hori garren tanto mila. Edarki sakia bain ere. Izere berriz era intzinera. Baingun ez toz matu, ordu Izagirrek. Bai, xokun deja ez toz matu baingun, zabalera, hor da Antso, ez tantu hau txarra jokatu du. Tanto hau txarra jokatu du. Izagirrek zabaldu dio eta ezin izan du altxatu, lurre eroiza jo pelota, Antsori. Izagirren 7. tantua. Eta bain Izagirrek Antsok ateri duen pilota atetzen du. Bai, azkenin nola patxe saiatu hor da hemen. Gauz berein nahiko du. Zerbait egiten. Sake rematen saiatuko da. Hori sakera Izagirrek. Sakera botia lauin, sake azpi-azpitik. Gaur ez da imertzea asmatzen ari sakin, erantzuna gotxi joan zion Antsori. Goti. Txapelketa guztien zehar luzego sakatu du. Gaur motza bai da. Eta goti joan zaio, Antsori. Bai. 8. Izagirrentzat. Bai, arratxunte bi zifratara aletuzkero ja lotxik ez dela, eta aber aletzen den. Izagirre, bertze bi tanto eta finala itxuratu eta... Bi tantotxo falta. Bai. Alero lotxo gutxi behar dute, induten txapelketa eta gero. Bai. Eta gaurre tanto eharra jokatuzte, aiz fuerte hasi dire bilek. Guain pixko bat ritmo bajatu da, normala den bezala. Normala da. Partia hasiera aitza onak uste. Errandu lehemezilin ezin zaren zela ritmori segitu eta... Guain bai, guain sakia luzego, ederki Antso. Zer antzunak iken nahi den, Bai. Ezkerrez eman. Bote handigoko pilota da, guain bai aurrera, txokun utzi, aietuko da, zabalin dejada, eta tanto. Zer dejada indion. Antsok arrautu txokun eta berak txapan gainera Hor errepikapenin. Ikusi indio joa da. Bai. Alietu eta bera dejada. Eta ezin izan du hor Izagirre. Bai. 8 eta 8. Hor kusko du berriz ere, nola joan den aintzinera bila. Nio, arrond nabaitu zaio xokun utzi bartzula. Bai, hori da. Alietu Antso eta ederki indio zabalera. Txapa gainen izan du da, Bai. 20. Bai. Bero dago frontonin. Bero handia dago bai. Handia dago eta jendia ere bai, eta Azkenen jendia torri da eta... Oso berriz ere bere pilotate du eta Xanti joanen da sakitera. Hortxe doa. Saki ongi, eskuinekin sartu da Izagirre. Orduan sok.
Zabaldu motzin, Izagirre alietu eta bi pareta ederra. Ederra. Ze tanto egin du. Aiz polita. Postura arron zailin nindu, nire hitz ongi, Bai, aiz polita Izagirre tantua. Errepikapenin, Bi motzin paretak. zabaldu dio. Alietu eta bi pareta. Ederra zandu da, Ederra tantua. Sakera guain, Izagirre. 29. Oie, sakera Izagirre. 29. A ber, taka, txiki bat itzen duen. Sakia bai, hau eharra da sakia. Hortxe edo, lehenbiziko kuadrora bila, gantxo, alietko zeantxo, alietu, luze, oain berak aukerakoa. Zukora luze, ederra, eta gotxi eta tanto. Eta 21 garrena, Ansorentzat. Bai, zabaldu diolikan Izagirrek alietu inda Anso, Bai, eta gibeltu dio. eta gero berak arrontongi, kortada luze. Bai. Zin izan du erami. Hogeita bat garrena. 21 garrena, eta Ansorentzat. momentotetik bertzera azkeniko sakitxere genen Anso. Horixe, Badu falta iken benpen, bere falta azkeneko do sakia. pasa barkatu, pasa ez badu iken. Bueno, Hortxe azkeniko sakera. txaloak azken sakeari, Gaurko azkeniko sakia, txapelketako azkeniko sakia, eharra sakia, Ansoren abeintzat bai. Ona, erantzuna, haitz ona, barrenin. Aukerako Izagirrek, bi pareta azpira erantzaio. Hortxeak gautu da partidua. Paretak beti, eta 22 garrena. Markagailuk igual ez dira, osten partidu gogortasun baina Ez. partidu arron eta arron gogorra Bai, zandu da. batez ere partidu erdi arte partidu gogorra izan du da, Bai, eta borrokatua. bueno. Fallo gutxi gointxo. Antsok, buru gehiagokin Anso, nahitu eta errandu fisikamente. bezala fisikamente fuertigu izan du da, bere ustez, eta aitzongi indu bere lana. Bueno, eta guantxe momentatetik bertzela nahitzikin solastuko gara eta, bueno, Jose, eskerrik asko. Ba, ez da zerika. Urrengo urtin berrizkusko elkar. Aitzongi. Venga, Venga, aio. eskerrik asko torrengo urte. Hacemos enseguida. Abistu dio. Bueno, eta senior mailako txapeldunakin, ja azkeneko elkarrizketa gaurkoa, Enaitz, zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, Enaitz, Kriston beruaziok frontonin, partidua arron gogorra zandu da hasieratikan, arron gogorra, tanto arron gogorrak, eta zuk fisikamente buelta hitzon eman diozu. Igual Ikerrek minio bekio, eta horra utzi da partidu arrontin. Ik nola ikusi duk? Bai ez, nik uste markadorik ez dula partidua nola joan den erraten. Azkenin kasi tanto guzi peleatu zandu dire eta bai, ostia, berukin kostatzen zer rekuperatzea, baina azkenin uste bino beha arrotu naz eta konseitut bera bino behakitzia, bai. Ikusi du naiz, txapelketa guztia aiz serio egintzu, aiz eitzongi, regalo gutxi, eta gaur ikusi zatu oainikan gehiago mentalizatua. Bazainekin Izagirreri opari bat inezkero horrek behin saki hartzen badu, rematin aitzongia zertzen dula, eta intzo tantu ongi luzatu eta ziaunek aukera zenulik ordunak auto. Bai ez, hor erdi parte arte nik uste asmatutela tanto luzatzen, intentzio hori ikarri dut, banekin ni fisikoki ongi nago eta
Manekin fisikok zer ikusia zanentzula, bere honekin. Eta bai, zuk erran duzun bezala, saker rematen Iker arron peligrosua da, eta hori saiesten saiatu naiz, eta bueno, uste lortutela. Bueno, nahiz, txapela bat, zakit, 28 urtetan hori nola hartzen den, beti ikendu ilusioa, nioain gaztiokin horri ikustia, nik uste betire ilusio gehiago egiten dula, ez? Segitzeko ere betire maiten dula animoa. Bai, hala da, hemen ja, mundu guzti jokatzen du, eta gero eta gehiago kostatzen da txapel bat txera eramatia, eta bueno, konten egindako txapelketakin, eta bueno, momentuz fisikoki eta eskuk ere nahiko ongi aidiate respetatzen, eta bueno, moainik erramaten segituko dugu. Bueno, ez nire partetik eskerrak eman tortziagatik, txapelketa guztia izan dugu suerti hemen esakan partidu kusteko, kriston txapelketa intzu, orokorrein uste dut maila nahiko altuak usi dela, eta horren gurtin berriz etorri, txapela reibindikatzera. Bai, horren gurtin saiatuko gara berriz txapela defenditzen, hoxe, eskerrik asko zuei, eta ikusiko gara. Bai, eskerrik asko naiz, ongi segi. Bueno, eta erran bezala, azkeneko elkarrizketa egin dugu, eta honekin bukaera emanen diogu aurtengo retransmisiuri eta Benito Tainta 3. urtez antolatuteko txapelketari. Eskerrik asko denari, eta urren urtin berriz ere hemen batzen garen. Ego! ¿Ahí está bien o...? Este hombre, Pachi, Kendu, que no chupes tanta cámara, me cago en la hospa, estás quitando...
Laugarren saria 2.150. Eta bosgarren saria 2.206. Saria tokatzen zaionari hartzen aldu hor sarean. Hemen utziko dugu bertze bananetak gure Sanferminetan faltatzen utxunea erabat bete hasiko da txapelketa honekin. Eta, horren parte eskerrak eman nahi dizkiogu txapelketaren babeslei, Birman, Itxuri, Nafarroko Udalgintza, Tainkatekabea familia, Nafarroko Pilota Federazioa, Inurrieta Upategia, Lesakako Udala eta Arkupe Pilotazaren elkartea. Txapelketa antolatzen eta aurrera eramaten lagundu duten guztioi ere bai, Xebe, Xanti, Mikel, Angel, Josu, Atxi, Inigo Agirre eta, norbailek faltatuko dugu. Baita ere, Arkupeko pilotarien guraso guztiei. Frontoiko txalenean lagundu duten eta laguntzen jarraitzen egiten guztioi. Egunero partidok ikustera etorri eta haietan gozatu duten ikuste guztiei ere bai. Eta Euskal Herriko eta Errioxako pilotari guztiei. Bere kluben bidez aurtengo edizioan parte hartu duten bertzen 235 izen emate izan dira. Eta erakutsi duten maila, afizionatuen maila gainditzen zaila izango da. Eta zuen guztien laguntzarik gabe hau guztia ezinezkoa izango da. Benetako plazerra izan da, horrela ikusten dut benetako. Ja, urtero horrela ikusten dut, mila esker dut. Pues repetimos. Bienvenidos a la tercera edición del Torneo San Fermín del 4 y medio del Saca Memorial Benito Tainta. Una carencia en nuestro pueblo y en nuestros Sanfermines de sobra, cumplimentada y asentada. Queremos manifestar nuestro agradecimiento a los patrocinadores del torneo, Birman, Mendichuri, Caja Rural de Navarra, Familia Pinta Picabea, Federación Navarra de Pelota, Bodegas Inurrieta, Olacha Penqueta y Bodega Solar, Ayuntamiento de Lesaca y Arrupe Pilota Zarena en Cartea. A los colaboradores de la organización y el desarrollo del torneo, Severiano, Xanti, Miquel, Ángel, Josu, Pachi, Íñigo, Aguirre, etc. y algunos que nos habremos olvidado seguramente. A los padres y madres de los pelotaris de Arrupe que han colaborado y colaboran en el bar de Frontón, al público en general que día a día ha asistido y disfrutado de los partidos. Y por supuesto a todos y todas las pelotarias de Euskal Herria y La Rioja que a través de sus clubs han participado en esta tercera edición, 235 inscritos este año, cuyo nivel será difícil de superar en el campo aficionado. Sin todos y todas ellas, nada de esto habría sido posible. Ha sido un placer. Esperamos y deseamos ver muchas veces el Frontón de Lesaca como hoy, lleno de gente, disfrutando de la pelota. No hay más, ha sido todo un espectáculo. Eskerrik asko eta zorionak guztiei. Bertzerik gabe, txapelketako txapeldun eta txapeldun borde txapela garaipenak eta sariak banatzeari ekingo diogu. Hau mailan infantiles, txapeldun ordea, Erik Igoa. Eta txapelduna Jon Aireitio.
Barkatu, txapeldun ordea Aiur Ugartemendia. Eta txapelduna bai Julen Urrestilla. Campeón Julen Urrestilla. Gazteetan, juventudes, txapeldun ordea, Izkander Torralba. Subcampeón, Izkander Torralba. Eta mailan txapelduna, Enaiz Landa. Campeón, Enaiz Landa. Maila nagusian, senior txapeldun ordea Iker Ezagirre. Subcampeón Iker Ezagirre. Eta maila nagusia Enaiz Anso. Y ahora la escena la más grande es en homenaje al equipo de Lesaca de Interjuegos que la semana pasada quedó subcampeón de Navarra. Un aplauso para el Ayuntamiento de